Mundua sutan da eta inor ez dagoan Sua piztu da, sua piztu egin da eta begiratzen denak hor Mundua sutan da eta inor ez dagoan Sua piztu da, sua piztu egin da hor Mundua sutan da eta inor ez dagoan Nor nahiko luke autodestrukzioa Hiltzen gaituztela denek badakite Mundua sutan da denak begire Umen negarretan entzuten daujue Desespero bat da, desespero hutsa da eta zarata egin da, ez da inoiz nahikoa Limitean onda, etorkizuneko mina ereiten denunean Ongetorriak izan zaitez pela, desorekak ikiesi zabiltzaten guztiak Eitu dezagun ba, hau bere izenaz Zifrak zer dira ba, errezegi loitzen gara, ezer egitera Nork nahiko luke autodestrukzioa Hiltzen gaituztela denek badakite Mundua sutan da denak begire Umen negarretan entzuten daujue Denbora aurrera, ofensiba militarra Uka egin, sarrezki dutxa eta Sua piztu egin da eta begiratzen denak hor Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Madrilek baleko eman dio eleaniztasunaren legeari. 170 boto kontra, 174 alde, Espainiarraz gain, beste hizkuntzetan herritarrek erakundekin harremanak izatea sustatu dute EH Bilduk, EAJak, RZek, BNG, Konpromisek eta Sumarreko hainbat hautetxik. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok legearen aurkezpena RZko Francesc Marc Alvarok egin du eta herritarren hizkuntza eskubideak blindatu behar direla defendatu du. El biaix monolingüe de les institucions estatals. Gure hizkurtzen, euskara, galitziera eta katalana. Betetan zerk Espainiako eta Frantziako estatuen esku izan diren genozidio kulturalen. EAEko aurrekontuen osoko zuzenketak atzera bota dituzte EAJak eta PSek, bi alderdiek euren gehiengoa probestu dute oposizioaren zuzenketak alboratzeko, alde guztiek negoziatzeko borondate falta salatu dute. 35 boto alde, 39 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzari. EH Bilduren aburuz lakuak aurkezturiko aurrekontuak ez dira nahikoa izango. EAJ, PS eta Elkarrekin Podemosek Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Aldundietan adostutako murrizketa fiskalarekin instituzioek ez dutela behar beste diru izango iragarri du Peio Txandianok. Europako funtsak desagertzera doaz, MRR mekanismoa desagertzera doa, eta diru-sarrera batzuei uko egin zaie, enpresa energetikoen grabamenera, kasu, eta hori erabaki politiko bat da, eta erabaki politiko hori hartu da, eta doiketa fiskal bat egin zen iazkurtean, horrek izango inpakto bat, diru-sarrerak utxituko dielako. Eta hain zuzen Gipuzkoako Foru Aldundiak Elkarrekin Podemosekin akordia lortu du 2026 urteko aurrekontuak izateko. Elkarrekinek egindako proposamenak 14 izan dira eta 19 milioi euro bideratuko dira aurrekontuetan.
14 proposamenen artean Gipuzkoako adinekoen egoitzan eta eguneko zentroen hitzarmena eguneratzea eta zainketen foru sistemaren koordinaketa berrikustea daude. Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea da. Guipúzcoa tendrá presupuestos en 2026 gracias a Elkarrekin Podemos. Unos presupuestos mejorados y con compromisos firmes para avanzar en aspectos clave como los cuidados, la igualdad, la movilidad sostenible, la vivienda pública en poblaciones pequeñas, las infraestructuras viarias, el cuidado y protección del medio ambiente y la cooperación internacional. Eta arlo politikotik ere esango dugu Ernaik azken ekintzak bere gain hartu eta kriminalizazioa salatu duela. Euskal Herriaren ukapena salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoan kokatu nahi du Gazte Antolakundeak. Pasaden astean egindako ekintzak aldarrikatu du Ernaik burujabetzaren aldeko ekintzak direla berretsiz. Aurreko astean Ernaik iniziatiba politikoa hartu eta Euskal Herriaren askatasunaren alde gaudenon eta Euskal Herria desagerraraztea helburu duten faxisten arteko lerroa irudikatu zuen. Horrela, Euskal Herri luze zabalean gure herriaren ukapena eta zapalkuntza salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoaren erdigunera ekarri ditugu. Enplegu arlotik berriz, Espainiako Estatuko Osasun Ministeritzak diseinaturiko Estatutu Markoaren aurkako lehenbiziko greba eguna gauzatu dute astearte honetan Hego Euskal Herriko medikuek. Lan arruntan gainetik egiten duen lan guztia, kontutan lehengo borondatezkoa izatea eta ero kontutan ukitzea erretiro ondako. 24 orduko guardiak oso arriskutsua die, bai profesionalen osasunerako, bai gaixuendako. Zezudan amasunean, ez dakiz emat ordu lanian, ezin josun lagin arreta berdinakin. Daukun ordezkaritza Madrileko negoziazio mailan oso txikia da eta nahi dugu mai propioa izatea guk geu gero baldintzak negoziatzeko. Eta gaurko azken orduko albistea badugu ere hil egin dela Robe Iniesta Extremoduro musika taldeko abeslaria 63 urterekin, Bizkaiari oso lotua egon den artista, bere bizitzako urte gehienak Euskal Herrian bizi izan dituelako. Hain zuzen, asteazken honetan jakinarazi berri dute, bere heriotza 63 urterekin hilda, eta ondorengo egunetan jakinaraziko dira, zehazki, nolakoak izango diren bere agurraren xehetasunak. Me habría desconectado, condenado a mirarte desde fuera y dejar que te tocara el sol. Y si fuera... Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bada errepietan nabarmentzako jazuerarik? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Pegi, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Eguraldi triste eta ezatsegina nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Euria lurralde osoan botako du, baina beti ere ugarien eta mardulen Kantauriar isurialdean botako du eta bertan gainera ia etengabe botako du. Hala ere, orokorren mitzat euri txiki modura izango da, beraz litro asko ez da espero, baina eguraldia bustia izango da. Arratsaldean hego isurialdean atertzera egingo du, Kantauriar isurialdean aldiz zaparrak tartekatuagoak izango dira, baina puntualki marduxemar bota dezake, bereziki Gipuzkoan, eta ondoren gau partean hori bai Kantauriar isurialdean bertan ere atertzera egingo du. Haizeak aldakorantzean ahul joko du, arratsaldean ipar ukitutxo batekin, temperatura minimoek gora egingo dute, 6 eta 13 gradu bitartean errendituz, Maximoek aldiz desente egingo dute behera Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 9 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraizburua teknikan, abenduak 10 da, asteazkena. Informazioaren aria. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen osoko zuzenketak atzera bota dituzte EAJak eta PSek, bi alderdiek euren gehiengoa baliatu dute oposizioaren zuzenketak alboratzeko eta alde guztiek negoziatzeko borondate falta salatu dute. 35 boto alde, 39 kontra, beraz ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzari.
Euskal Autonomia Erkidegoko exekutiboak eta alderdiek ez dela negoziaketarako borondaterik egon deitoratu dute. Honen ondorioa izan da EH Bildu, PP, Sumar zein Voxek osoko zuzenketak aurkeztu dituztela aurrekontuei. Hala ere, Noel Danju Ogasun Sailburuak berretsi du oposizioak aurkezturiko zuzenketak aztertuko dituztela hauen ekingarritasunaren arabera. Estamos analizando todas las enmiendas parciales presentadas por los grupos políticos. Y tengan claro que en la medida en que enriquezcan el proyecto y sean asumibles, nuestra voluntad será acordarlas. EH Bilduren aburuz, lakuak aurkezturiko aurrekontuak ez dira nahikoa izango. EAJ eta Elkarrekin Podemosek Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Aldundietan adostutako murrizketa fiskalarekin instituzioek ez dutela behar beste diru izango iragarri du Peio Txandianok. Europako funtsak desagertzera doaz, MRR mekanismoa desagertzera doa, eta diru sarrera batzuei uko egin zaie, enpresa energetikoen grabamenera kasu, eta hori erabaki politiko bat da, erabaki politiko hori hartu da, eta doiketa fiskal bat egin zen iazkurtean, horrek izango inpakto bat, diru sarrerak utxituko direlako. EH Bilduko bozeramailearentzat zilegi da Euskal Autonomia Erkidegoko exekutiboa sustengatzen duten alderdiek aurrekontuak babestea. Hala ere, kexa azaldu du etxebizitzaren bueltan proposatutako funtsaren sorrera ez babesteagatik. Nik uste dut, plantamentu hori dagora egina, elkarrizketei uko egiteko, elkarrizketak eteteko, negoziazio hori gertatu ez dadin, eta bertan bera bukatzeko prozesua. Argi daukagu, hemen ez dela borondaterik egon, gobernuaren partetik gurekin aurrekontua negoziatzeko. Eta bestetik, etxebizitzaren auziari heltzeko konpromisorik ikusten ez dugulako, horregaitik eskatzen dugu aurrekontu hauen itzulera. Eztabaidan ez da bestelako ezustekorik izan. Sumar taldeko Jon Hernandezek salatu du proposatutako aurrekontuek status quoa mantentzea helburu dutela. Aurrekontu hauek eserez aldatzeko pentsatuta daude. Dagoen status quoa mantentzeko aurrekontuak dira. Desberdintasuna, askorentzat prekarietatea eta krisi ekologikoa sortzen dituen sistema bere horretan mantentzeko aurrekontuak. PPko Javier de Andresek eztabaida eremu politikoera eraman du, EAJ, EH Bildu eta Sumar Madrilen bazkideak direla esanez. Danju sailburuak negoziaketara proposamenik ez eramatea aurpegiratu dio, eta honen erantzuna izan da Pradales lehendakariak negoziaketen konfidentzialtasuna utzi zuela. El otro día el lehendakari, infringiendo la confidencialidad que nosotros les habíamos pedido, también ustedes a nosotros, desveló 2 de ellas. Demasiadas les dimos, porque ustedes no guardan la confidencialidad. O sea que demasiadas le dimos. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak Elkarrekin Podemosekin akordioa lortu du 2026ko aurrekontuak onartzeko. Elkarrekinek egindako proposamenak 14 izan dira, eta 19 milioi euro bideratuko dira aurrekontuan horietara. 14 proposamenen artean Gipuzkoako adinekoen egoitzan eta eguneko zentruen hitzarmena eguneratzea eta zainketen foru sistemaren koordinaketa berrikustea daude. Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea. Guipúzcoa tendrá presupuestos en 2026 gracias a Elkarrekin Podemos. Unos presupuestos mejorados y con compromisos firmes para avanzar en aspectos clave como los cuidados, la igualdad, la movilidad sostenible, la vivienda pública en poblaciones pequeñas, las infraestructuras viarias, el cuidado y protección del medio ambiente y la cooperación internacional. Gipuzkoako Foru Aldundiek Alderdi Morearen proposamen guztiak onartu ditu aurrekontuak istea lortzeko. Eider Mendoza diputatu nagusiak eskerrona erakutsi du Elkarrekin Podemosekin. Borondatea izan dute, borondatea zehatzak izateko eta horrek eraman gaitu adostasun hau aurkitzera. Eta Estatu Frantseseko Asamblea Nazionalak gizarte segurantzako aurrekontu ere onartu du, goizean galdutzat ematen zen bozketa salbatu du Sebastian Lekornule ministroak, eta orain berriz testua senatuan berretsi beharko da, eta ondoren helduko da aurrekontu orokorren bozketa. Aldeko 257 boto, kontrako 234 eta 93 abstentzioa lortu ditu testuak, sozialistek alde bozkatu dute, eta ekologista gehienek abstentziora jo dute. Talde honetan egon dira zalantza nagusienak, beraien
erabakiaren baitan egon da galdera hau, zer gertatuko ote zen gizarte segurantzako aurrekontuekin, azken uneraino negoziatzen ibili dira eta abstentzio hoiei esker aurrera egin dute segurtasun sozialeko aurrekontuek. Zehazki ere, alderdi zentrista eta kontserbadoreetako kidek, tartean Les Republicans edo Horizons taldeek, uko egin diote proiektua babesteari, ezkerrari, kontzesio gehiegi egin dizkietelakoan, eta honen ondorioz, talde hauetako diputatu gehienak abstenitu egin dira. Informazioaren aria. Goizeko 8:02 herritarrek erakunden aurrean eleaniztasuna bermatua izan dezaten, bermen lege organikoaren eztabaidan katalana, euskara, galegoa, asturiera eta aragoiera entzun ziren astearte honetan Espainiako diputatuen kongresuan. EH Bilduk, EAJak, Errezek, Benagak, Konpromisek eta Sumarren baitako Komunsek ala Mesper Mallorcak bultzatu dute ekimena, PSOEren babesarekin aurrera egin du honek. 170 boto kontra, 174 bozka alde. Espainiarrez gain beste hizkuntzetan herritarrek erakundeekin harremanak izan ditzaten, eleaniztasunaren lege organikoak lehen tramitea pasadu Espainiako Kongresuan. Legearen aurkezpena Errezeko Francesc Marc Alvarok egin du eta herritarren hizkuntza eskubideak blindatu behar direla defendatu. El biaix monolingüe de les institucions estatals. Gure hizkurtzen, euskara, galitziera eta katalana. Betetan zerk Espainiako eta Frantziako estatuen esku izan diren genozidio kulturalen saiakera ugarien aurreran irun egin dute. Berandu dator normalizazio hau beste gai askorekin pasatzen den moduan. Alderdi jakin batzuen eta Espainiako sektore garrantzitsu baten aldetik Espainian kultur eta hizkuntza bat eta bakarra sustatzen dela ohartarazi du. Proposamen aurkeztu ondotik Vox oso gogor aritu da espero moduan eta antzeko PPko ordezkariak ere gainontzekoak alde hitz egin dute. Euskal diputatuen kasuan Mertxe Aizpuruak euskarak pairatzen duen ofentsiba judizial eta politikoa orokorturik dagoela ohartarazi eta babes juridikoa behar duela esan du. Euskarak biziberritze bat behar du. Hein handi batean, bere lurraldeko eremu zabal batean, ofizialtasuna ukatzen zaiolako da. Eta ofiziala den eremuan berriz, biziberritzaren aurkako oldarraldi judizial gogorra jasaten ari da. Horren eragin zuzena dauka euskararen normalizazioan. Eta ez dut esan gabe amaitu nahi. Euskara ez da euskaldunok dugun hizkuntza bakarra, baina bada euskaldunok bakarrik daukagun hizkuntza. Beraz, gure betebeharra da defendatzea toki guztietan gure herriaren bizkarrezurra delako, euskaldun egiten gaituena delako. Joseba Agirretxea jeltzaleak gaztelaniaz aparteko hizkuntzen ekoera iraultzea estatuaren ardura dela. Proposamen honek bere atarikoan dioen bezalaxe, Espainiako konstituzioak ez du ezartzen gaztelania ez den beste hizkuntza ofizialik jakiteko betebeharra. Eta horrek tratu bereizgarria ematen du gaztelerarekin betebehar hori baitago. Ondorioz, eredu horrek estatuko erakunde zentraleko elebakartasuna isladatzen du. Estatu honek egoera horri buelta eman behar diolako. Benetan bere burua estatu plurilingüistiko gisa onartzen baldin badu behintzat. Eta pasan astean aipatu genuen, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak izapideak hasi dituela, enplegu legearen konstituzionaltasuna aztertzeko, zehazki administrazioko lanpostuetako hizkuntza eskakizunak daude jopuntuan eta honen bueltako balantzea egin dute Maria Ubarretxena sailburuak eta baita Ibone Bengoetxea sailburuak, zehazki euskararen instrumentalizazio eta juridizazioaren aurrean gaudela uste dute. Lakoak ez du arrazoirik ikusten gaia auzitegi konstituzionalari helarazteko eduki hori ez delako berria. 1982ko euskararen erabilera normalizatzeko legean dagoela, baita 1989ko funtzio publikoaren legean ere defendatu dugu Barretxenak. Auzitegi konstituzionalera joan ziren biak eta hark konstituzionalak zirela ebatzi zuen. 2024ko otsailean Lakoak dekretu bat onartu zuen sektore publikoan euskara normalizatzeko
normalizatzeko eta PPk eta Voxek errekurtso bana ezarri zuten 2025ko martxoan. Udaberrian auzitegiak gai horiek ebatzi zituen, PPrenak aurrera egin zuen, Voxek berriz bi errekurtso jarri zituen. Ordurarte prozedurak nahiko bide ohikoari jarraitu ziola adierazi zuen Ubarretxenak. Azarotik aurrera ordea oso deigarriak diren erabakiak hartu direla esan du. Auzitegiaren osaera aldatu du salak eta bi errekurtsoak elkarrekin prozedura berean sartzea erabaki du, eduki, helmen eta argudiak eta ezberdinak izan arren. Zalantzazkoa iruditzen zaio hori lakuari eta ondorioz errekurtsoa aurkeztu du. Azaroaren 14an bi errekurtsoak prozedura bakar batean metatzea ere erabaki zuen auzitegiak. Hau da, bai PPek egindakoa eta Voxek egindakoa, biak elkarrekin prozedura berean sartzea. PPek dekretuaren artikulu zehatzak aurkaritzen ditu, Voxek ordea erabat deusestatzea planteatzen du bere osotasunean eta gainera salak problematikoak jotzen dituenekin bat ez datozen eremuetan. Horregatik, zalantzazkoa iruditzen zaigu erabaki prozesal hau, edo guzti zalantzazkoa, eta ondorioz Eusko Jaurlaritzatik errekurtsoa aurkeztu dugu. Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak egoera larria dela azpimarratu zuen, sektore publikoan euskara normalizatzeko sistema osoa kolokan gelditu daitekeelako. Aurrean dugun erabakiak Euskal Administrazio Publikoan euskara normalizazioa sostengatzen duen lege markoa bera jarri dezake kolokan, eta gobernuaren iritziz oso egoera larria da. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 18 esparru politikotik ere nabarmenduko dugu. Erneik azken ekintzak bere gain hartu eta kriminalizazioa salatu dela, Euskal Herriaren ukapena salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoan kokatu nahi du Gazte Antolakundeak. Lander Martinez. Erneiko militante inguru bildu dira astearte honetan Deustuko frontoian Euskal Herriari zuzenean mezu bat bidaltzeko. Amaiu Urregurrola Erneiko bozeramailea da. Herria bidegurutze batean aurkitzen da. Eskuin muturraren eta faxismoaren erasoaldia bizi dugu mundu osoan. Baita Frantziar eta Espainiar estatuetan ere, eta beraz, baita Euskal Herrian ere. Krisi anitzak bizi ditugu. Krisi ekonomikoa, ekosoziala zein gerrak ugari dira. Eta guzti horren aurrean, Euskal Herriak ez du burujabetza maila nahikoa. Horrek, gure herriaren bizilaupena kolokan jartzen du. Bide batez, pasaden astean egindako ekintzak aldarrikatu ditu Ernaik, burujabetzaren aldeko ekintzak direla berretsiz. Aurreko astean, Ernaik iniziatiba politikoa hartu eta Euskal Herriaren askatasunaren alde gaudenon eta Euskal Herria desagerraraztea helburu duten faxisten arteko lerroa irudikatu zuen. Horrela, Euskal Herri luze zabalean gure herriaren ukapena eta zapalkuntza salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoaren erdigunera ekarri ditugu. Espainolismo atzerakoienaren ikurrak ezabatu, euskararen aurkako oldarraldia agerian utzi eta ikur faxistak eraitsi dira. EAJak protesta ekintzen arira hartutako jarrera kritikatu dute Euskal Gazteria kriminalizatzen ari direla salatuz. Batzuek, bizi dugun egoeraren larritasunean fokua jarri baino, protesta batzuen izaeran kokatu dute eztabaida. Ekimen horien helburua erabat desitxuratuz. Zentzu horretan, harriduraz bizi dugu duela hilabete gutxi garai ilunez mintzo ziren berberak, interes elektoral gutxengatik PP bezalako alderdi atzerakoi eta espainolista bat zilegiztatzeko eta ezkerreko independentismoa higatzeko egiten ari diren ahaleginak. Horretarako, Gazteria independentista erasotu eta faxista espainolisten bazka bihurtuz. Ez lerratzea dela gehitu du Urregurrolak eta eskuin muturraren eta faxismoaren gorakadaren aurrean militantzia aktiboaren beharra defendatu du. Eta arlo politikotik ere esango dugu, Kotxe Zenarrok Hendaiako auzapeza izaten jarraitzeko hautagaitza aurkeztu duela. Sorpresaz betetako zerrenda da, komunisten ordezkariak zerrendaren parte izango zirela aurreikusten zen, ez Pascal Destraur, herriko etxeko oposizioko burua. 2020ko hauteskunden ostean, ohikoa bihurtu zen Kotxe Zenarro sozialista eta komunisten arteko elkarlana, baina Pascal Destrautek
irmotasunez aldarrikatu izan du oposizio urte hauetan. Zerrendakide berriaz, egungo Hendaiako auzapezak esan du gaur egungo kontsignak batasuna eta ekintza kolektiboa direla. Zerrenda osaketari dagokienez, onartu du bere hautagaitzak ez duela sozialismoarekin inongo loturarik, izan ere bertako kide dira Alderdi Sozialistako 4 militante, Alderdi Komunistako beste 4 eta Eusko Alderdi Jeltzaleko bat. Pascal Destrautentzat espero gabeko proposamena izan dau, esan du modu ezberdinak kudeatuko lituzketen proiektuak iraganeko kontuak direla. Eta Gasteizko Askabide Klinikaren aurrean elkarretaratzea gauzatzeagatik 2022an epaiketara deituriko 21 antiabortistak absolbitu egin dituzte. Epaiaren arabera elkarretaratzeak modu baketsuan ekin ziren eta ez dago deliturik egiaztatzeko. Fiskaltzak 5 hilabeteko espetxe zigor eskatu zuen lan komunitarioko 100 egunekin ordezkatzeko aukerarekin eta Askabidek 20.000 euroko kalte ordaina. Epaileak ebatzi du ez zegoela inongo gehiazarpenik, ez eraso fisikorik, ez mehatxurik eta ez dela inor blokeatu, erasotu edo oztopatu. Epaian adirazi du inork ez zuela inolako jarrera bortitzik erakutsi eta ez dagoela deliturik egotzi alizateko frogarik. Beraz, prozesatutako guztiek absoluzioa ebatzi dute, fede adierazpen eskubidea baliatu zela aitortuz. Eta epaitegitatik ere esango dugu, hemen zehazki, guardetxean, Donostian, epaitegietan deklaratzeari uko egin diotela Donostiako udalean, guardetxearen aldeko protesta egin zuten gazteek. Pasaden maiatzean Donostiako udaletxeko pleno aretoan 6 gaztek guardetxearen egoera salatzeko protesta egin zuten. Honen arira udaltzainek gazteak identifikatu zituzten eta orain deitu dituzte deklaratzera. 6 gazteek epaiaren aurrean deklaratzeari uko egin diote. Gazte hauei sostengua dirazteko eta elkarretaratzea egin dute Atotxako epaitegien egoitzaren aurrean Aldezarreko gazte asanbladak deituta. Bien bitartean Aldezarreko gazte asanbladako kideek maiatzean egindako protestan udaltzaingo haiei oldartu zitzaiela salatu dute. 6 gaztei desordena publikoa, autoritateari atentatua eragitea eta lesioak leporatzeko aukera dago, fiskaltzak espetxe zigorra ere eskatu ditzake. Inaut Alvarez gazte asanbladako kideak gaztetxearen kriminalizazioa salatu du. Fiskaltzak egingo duen zigor eskararen zaitu dut. Hau berdatu behar alkartasuna adieraztea gure kideei eta argi ustea ez duela onartuko gaztetxea kriminalizatzea, okupazioa kriminalizatzea. Guardetxearen kasuan utxik zegoen espazio bat auzolanean berreraiki eta bizi berritu dutela azpimarratu dute. Gindon gauza bakarra izan da, 6 urtez utxik egon den espazio bat auzolanean berreraiki eta bizi berritu. Hori delitua baldin bada, zer esanik ez 6 urtez eraikin publikoa utxik egon zer den. Eta aipatu beharra dugu ere Espainiar Estatuko Osasun Ministeritzak diseinaturiko estatutu markoaren aurkako lehenbiziko greba eguna gauzatu dutela Euskal Herriko medikuek. EAEko medikuen sindikatuak estatutu propioa eskatu du manifestazio bitartez eta lanuzteak ostirala bitarte luzatuko dira. Beste aukerarik ez dutela eta egunerokotasuna oso gordina zaiela ohartarazi dute medikuek. Espainian prestatzen ari diren estatutu markoak ez dituela euren aldarriak asebetetzen diote, besteak beste lan ordutatik kanpo sartzen dituzten orduak jubilaziorako kontuan har daitezela. 24 orduko guardiak ere desagertu behar dutela uste dute, bai eurentzat eta pazienteentzat ere arriskutsu bilakatzen direlako. Pentsa mediku bat 24 ordu kirofanoko guardian horrek pazientearentzat suposatu lezakeen arriskuarekin. Lan arruntan gainetik egiten duen lan guztia, kontutan, lehengo borondatezkoa izatea eta ero kontutan ukitzea erretira ondako. 24 orduko guardiak oso arriskutsua die, bai profesionalen osasunerako, bai gaixuendako. Zezudan amasunean, ez dakiz emat ordu lanian, ezin jozun lagin arreta berdinakin. Daukun ordezkaritza Madrileko negoziazioa mailan oso txikia da eta nahi dugun mai propioa izatea guk geu gero baldintzak negoziatzeko. Erizainen moduan medikuek negoziazio mai propioa eskatu dute eta Alberto Martínez Lakuako osasun sailburuari Monika García Espainiako ministroaren aurrean bertakoak defendatu ditzala eta marko propioa eskatu dezala ere eskatu diote. Lehen greba egunak batik bat lehen arretan izan du erakin handiena, beti ere gutxieneko zerbitzuak oso altuak direla kontuan hartuta.
Eta amiantoaren ondorio ziltzen Bizkaiko suhiltzaile baten familiak 174.000 eurotik gorako kalte ordaina eskatu dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Suhiltzailea 1974 2016 urten bitartean ibili zen lanean eta 2023ko autopsiak baieztatu zuen bere heriotzaren arrazoia abstenosi pulmonar bilaterala izan zela. Zehazki, Segurantza Sozialeko Institutu Nazionalak aitortu zuen gaixotasun hau profesionala zela, eta osalanen ikerketek ere ondorioztatu zuten urte luzez amiantoaren eraginpean ibili zela. Bereziki 1973 eta 1994 urten artean, suhiltzaileek ez baitzuten ia inolako babesik edo arnas babesik garai hartan, eraikin asko kuralita eta amianto isolamendua zuten eta sua itzaltzeko esku hartzetan babesik gabe sartzen zirela, azpimarratu du txostena. Gainera, suhiltzaileen jantzi ignifugoek ere amiantoa zutela adierazi izan da, eta ia 90. hamarkada bitarte langilek etxean garbitzen zituztela laneko arropa hauek. Horiek kontuan hartuta, Aldundiak legez derrigorrezkoak ziren prebentziozko neurriak ez hartzeagatik, familiak 174.000 euroko kalte ordaina eskatu du, eta bestalde, aipatuko dugu, enplegu kontuetatikan ere, ekonomia kontuetatik ere, Europar Batasunak adostu duela enpresen ingurumen betebeharrak arintzea, administrazio karga murriztu eta lehiakortasuna handitzeko helburuarekin. Hemendik aurrera, 1000 langiletik goiti eta 450 milioi eurotik gorako fakturazioa duten enpresek bakarrik izango dute, beren jardueraren ingurumen eta gizarte inpaktua xeki azaltzeko betebeharra, orain langileen muga 450 zen. Akordioa Europako Parlamentuak eta Europar Batasuneko Kontseiluak itxi dute Omnibus bat izeneko simplifikazio paketearen negoziazioetan. Morten Boski, Danimarkako Industria eta Negozio Ministroak adierazi duenez, arau argi eta errezagoekin enpresek beren jarduera nagusian jarri ahal izango dute arreta trantsizio ekologikoan kalitate prezio harreman hobea lortuz eta inbertsiorako gaitasuna sendotuz. Akordioaren arabera, enpresa txiki eta ertainak ez dira derrigortua izango informazio eskaera gehiegizkoak onartzera, eta Europako Batzordeak portal digital bat sortuko du txantilloi eta gida erraztuekin. Gainera, arau berriek hornidurak ateen gaineko kontrolak mugatzen dituzte 5.000 langiletik gorako eta 1.500 milioi eurotik gorako fakturazioa duten enpresa handiek soilik egin beharko dituzte arrisku sozial eta ingurumenekoen behaketa horiek. Baldintza berdinak ezarriko zaizkie Europar Batasunetik kanpoko baina fakturazioa atalase bera gainditzen duten konpainiei ere. Enpresek ez dute jada kate oso aztertu beharko, baizik eta arazoak egoteko aukera handiena dagoen guneak bakarrik. Trantsizio klimatikorako plan berezia egiteko betebeharra ere ezabatu da, eta arauak ez betetzeak negozio volumen globalaren 3%ko isunak ekar ditzake. Aurreikusitako egutegian estatukideek 2028ko uztailera arte izango dute arau berriak ezartzeko epea, eta enpresa handiek 2029ko uztailera arte bete beharko dituzte. Testuak oraindik jaso behar du Europako Parlamentuaren eta estatuen berrespen formala. Eta goizeko 8:00 direla nazioartera begira jarri beharra dugu. Izan ere, Auzitegi Gorenak Álvaro Gartzia Ortiz, estatuko fiskal nagusi ohiaren aurkako epaia argitaratu du, eta isilpeko datuak agerraraztea egotzi dio, eta baita 2 urteko inhabilitazioaz gain, Isabel Díaz Ayusoren bikotekidari kalte ordaina ordaindu beharko dio. Auzitegi Gorenak frogatutzat jo du Gartzia Ortizek edo bere gertuko norbaitek González Amadorren abokatuaren mezu bat filtratu zuela ser katera. Gorenak dioenez, fiskal nagusiak justifikaziorik gabe urratu zuen konfidenzialtasuna, kontuan izan dituen zantzuen artean daude esaterako Gartzia Ortizek mezu elektronikoak eta mugikorreko mezuak ezabatu zituela inputazioaren berri izatean. Gartzia Ortizek azaroaren 24an eman zuen dimisioa, epaia jakinarazi, eta 4 egunera ondoren Espainiako gobernuak iragarri zuen Teresa Permato Goreneko salako fiskala zela Ministerio Publikoko buru izateko hautagaia. Eta aipatuko dugu baita ere
nazioarteari dagokionez, akordioaren bueltan mintzo direla Hamaseko kideak, zehazki Gazako suetena kolokan dela ere ohartarazi du Israel eguneroari baita, ura urratu eta gazatarrak hiltzen, izatez bigarren fase baterako negoziaketak jarri berdira martxan, baina egoera honetan hau ezinezkoa dela dio Hamasek. Suetena urratzen ari da egunerokotasunean. Israel duela 60 egun sartu zen indarrean eta 377 palestinar hil ditu estatu sionistak. Akordioko puntuak bete ezean, bigarren faseko elkarrezketak ezin direla abiatu uste du Hamasek. Bitartekari diren Ameriketako estatu batuak eta beste zenbait estatuk lehen faseko puntu guztiak betetzen direla bermatu behar dutela uste du. Hilketaz gain, operazio militarrak eta laguntza humanitarioaren blokeoa eguneroko ogia baitira. Israelgo estatu nagusiko teniente generalak esan du Gazan jarritako marra horia muga berria dela, alegia, ez dutela hortik atzera egiteko asmorik. Marra horitik kanpo Gazako lurraldearen erdia du okupatuta Israelek. Azkenen asteotan Egiptotik Palestinara giza laguntza sartzeko Rafako pasabidea askotan itxi egiten dutela ohartarazi du Hamasek ere. Muga horitik kanpo eta Israelgo militarrek okupatutako eremuan etxebizitzak eraisten jarraitzen dutela. Bigarren fase batean muga horitik muga gorrira pasa beharko litzateke. Atzera egin beharko lukete tropek eta momentuz ordea lehen fasekoa ez dute bete segurtasunaren izenean. Israelek azken egunetan Rafako pasabidea guztiz zabalduko duela iragarri izan du, baina ez laguntza sartzeko, baizik eta gazatarrek Egiptora alde egin eta garbiketa etnikoarekin jarraitzeko. Eta pasaden uztailetik irailera bitartean, Gaza normalean baino askoz ume gehiago pisu oso gutxierekin jaio ziren. Amek desnutrizioa pairatzen dute eta honek eragin zuzena dauka beraien jaio berrietan. Orotara 460 jaio ziren pisu oso baxuarekin. Genozidioak arlo guztietan eragiten du Palestinan. 2,5 kilo baino gutxiagoko ume jaio berriak hiltzeko arrisku handiagoa dute eta ospitaleko arreta zuzena jaso behar dute. Kontua da, Gazan ez dagoela pediatria zerbitzua eskaintzen duen ospitalik une honetan. 2,5 kilotik bera jaio diren aurrak uztailetik irailera 175 hazi dira. At least 165 children are reported to have died painful, preventable deaths related to malnutrition during the war in the Gaza Strip. UNICEFeko bozeramaleak azaldu du haurdun dauden emakumeen 140 inguruk ez dituela elikadura bermatua eta jaiota dauden beste semen elikadura lehen etxi egiten dutela. Eta nazioarteko albistekin amaitzeko esango dugu ere, Donald Trumpek baitz gogorrak izan dituela Europako agintarientzat. Bere esanetan, lider inozo batzuengatik gainberan da Europa. Zelenski ez da kritiketatik kanpo gelditu eta Ukrainan hauteskundeak deitzeko eskatu dio. Ameriketako estatu batuak segurtasun nazionaleko estrategia berritu du eta horren ondoren jo du Europaren kontra Trumpek. Migrazio masiboa geldiarazi beharko lukeela iradoki du eta ultraeskuina babestu. Europan ez duela buruzagirik jo puntuan, baina ez ditu gustuko. Europe doesn't know what to do. They don't know what to do on trade either. I mean, I look at a lot of the trade situation that's going on over there. It's a little bit dangerous, but Europe, they want to be politically correct, and it makes them weak. That's what makes them weak. Europak Ameriketako estatu batuen ganduen dependentzia otan NATOk aitatxo deitzen diela. Esan du Europak bien bitartean humilazio guztien gainetik Errusiaren mehatxuak soilik ikusten ditu eta men egiten dio Trumpi. Kajakaias Europako atzerri gaietarako komisarioak provokaziozko hitzak izan direla esan du sare sozialetan, baina oraindik aliatu nagusiena dela bestalde Trumpek Zelenskiren kontra ere ekin du eta Europarrek gerra ezin dutenez geldiarazi Ukrainiako agintari hauteskundeak deitzeko eskatu dio. I would think the Ukrainian people would, should have that choice, and maybe Zelensky would win. I don't know who would win, but. Kirol aria, naiz irratian. Atletikek txapeldunen ligarekin dauka hitzordua gaur, hitzordu handia izango da, eta egungo txapelduna PSG hartuko dute Zurigorriek Samamesen, gauko 9:00 hasiko den hor gehiagokan. Oñatz Izpur, egunon?
Egunon peleta entzulea bai Ernesto Valverderenak egoera komplikatuan daude txapelketa honetan eta segurazki urteko partidari zaileenetako bat izango dute gaur gauean. Egungo txapelduna Paristarra PSG jasoko dute katedralean eta hitzordua bereziki zaila izango da. Bizkaitarrek puntua atera beharrean dira bai txapelketa honetan biziri jarraitzeko. Atletico Madrilen kontra garaipena eskuratzetik iritsiko dira behintzat txuri-gorriak eta horrek segurazki morala ere altxako zien taldei. PSG bere aldetik partida bakarra galdu du txapelduren liga, gainontzekoak irabazita. Aimeric Laportek gihar lesioa du eta partida batzuk ezingo ditu jokatu. Aitor Paredes zigorturi dago, Ernesto Valverdek soilik erdiko atzerari bat du neurketa honetarako. Arratsaldean prentsaurrekoa eta gogoratu partida hementxe Naiz Irratian jarraitzeko aukera duzuela. 9:00 hasiko da partida, baina guk laurden gutxiagotan ekingo diogu zuzeneko bankizunari Samamesetik bertan gure lankideekin. Eta esan futbolekin jarraituz, kopako final 16etarako zezketa egin dela eta gure euskal ordezkariek ezagutu dituztela euren aurkariak. Alaves eta Ibarrek lehen mailako aurkariak izango dituzte, Papazorroak Sevilla aurkari, baina behintzat kanporaketan Mendizorrotza jokatuko da, bestetik Ibarrek Elche hartuko du Ipuruan, Osasuna Hueskan jokatuko du, bigarren mailako aurkaria beraz Gorritxoentzat eta Realak eta Atletik Federazioko bigarren mailako arerioak izango dituzte. Txuri-urdinek Eldense egin beharko diote bisita eta Zuri-gorriek Ourenseren zelaian jokatuko dute. Kanporaketa dagizuna ez partida bakarrera, abenduaren 16, 17 eta 18 jokatuko dituzte. Eta hauexek, kirol kontuak eskarrik asko inat. Bai, arte. Eta gaurko albiste saia borobiltzeko esango dugu, Gatibu azken aldiz igoko dela holtzara asteburu honetan eta aurra bereziagoa izan dadin, Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeniaritza Eskolan gitarra pertsonalizatua sortu dute Aimar Arigitarentzat. 2 hilabete eskasean diseinatu eta ekoitzi dute Gatibu musika taldeak azken agur kontzertuan erabiliko duen gitarretako bat, Aimar Arigita gitarra jotzailearentzat propio sortua. Izena eta izena biak eman dizkiote gainera. Guati izena jarri diote gitarrari. Javier Mazon eta Iraide López irakasleek eman dituzte instrumentuaren inguruko xehetasunak eta onartu dute taldearekin azken aldiz estenatokira igotzen denean beste inork ez duen zerbait eramatea nahi zutela. 25 urte hauetan eraiki dutena bezain esklusiboa. Atzeko partien humoriek egin deu labur bida ilusien bitxotzetik zuretzako garelako positibo hautzak urratute atzamarrak bizortute baina bitxotzen bizi direkogu da tripetan filima olatu ganin batzutan tatarrez festietan baina irrifatzen ez da sekula faltako ikusten garen nien danon batzen garen nien Catalunya, Galiza, México, Londres eta Paris Elantxo, Bela, Puebla, Altsasu, Oiartzun, Asparne Zer txikize da mundue, da zer txikizeku Zure herriko kaliek ziu, zapaldute deko guz, ziu Egunien bizigara Euskotrenek jakinarazten du. Ezagutzen duzu Burdinbidearen Euskal Museoa, zatoz eta gozatu plan divertigarri batez, familian edo kuadriarekin, trenbideen munduan iragan interesgarriaz jabetzen zaren bitartean. Informazio gehiago museoa.euskotren.eus.
Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Pepin Tom konpainia belgiar ospetsua Arriaga antzokian izango da. Birtuosoa eta sotila era berean, humorezko ukituak ere izango dituen programa bikoitzarekin iritsiko da Bilboko antzokira. Ez galdu Pepin Tomen ikuskizun zirraragarria. Abenduaren 12 eta 13an, Arriaga antzokian. Eskuratu zure sarrerak Leihatilan edo Arriaga antzokiaren webgunean. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16an arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinarekin konpromiso bat eta Tabakalerarekin elkarlanean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eu serbidean. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 egutsi gain dituta heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan Naiz Irratian gurekin dauzkagu Laura Mintegi eta Ane Urkiri, egunon. Kaixo, egunon. Une batetik bestera barkatu zapaldu izu dela Laura. Une batetik bestera ere gurekin izango dugu Amaia Arbeo, baina trafikoan oztopoak daude eta Laura, zuri eman nahi dizute hitzalen bizi, jakin nahi dugu Durangoko azoka zer moduz joan da? Sinadura asko eskatu dizute? Bai, hori ere bai, baina pozgarriena beti da lagunak ikustea eta ikusleak edo ikusle potentzialak ere bai, noski. Gainera, kariño handia zetortzen dira eta eskertzen da. Baina, Durango festa bada, literaturaren festa, kulturaren festa eta dizkidetasunaren festa. Eta aurten ere, gozatu egin dute, festa horretan. Gehitu genezake akaso festa horretan ardatzetako bat ere badela Euskal hizkuntza bera eta honen bueltan Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak izapidea hasi du enplegu legearen konstituzionaltasuna aztertzeko. Zehazki lege honen bueltan zehazten dira administrazio publikotako langilek zer nolako hizkuntza eskakizunak izan behar dituzten, hauxe bera konstituzionala den ala ez baliteke aurrerantzean aztertu eta eztabaidatu behar izatea. Honen bueltan euskararen instrumentalizazio eta zehazki erabilera juridikoaren aurrean gaudela uste du Eusko Jaurlaritzako Maria Ubarretxena sailburuak. Lakuak ez du arrazoirik ikusten gaia auzitegi konstituzionalari helarazteko eduki hori ez delako berria. 1982ko euskararen erabilera normalizatzeko legean dagoela eta baita 1989ko funtzio publikoaren legean ere defendatu du Ubarretxenak berak. Auzitegi konstituzionalera joan ziren biak eta ark konstituzionalak zirela ebatzi zuen. 2024ko otsailean Lakuak dekretu bat onartu zuen sektore publikoan euskara normalizatzeko eta PPk eta Voxek errekurtso bana ezarri zuten 2025ko martxoan. Udaberrian auzitegiak gai horiek ebatzi zituen. PPrenak aurrera egin zuen, Voxek berriz 2 errekurtso jarri zituen. Ordura arte prozedurak nahiko bide ohikoari jarraitu ziola adierazi du Ubarretxenak. Azarotik aurrera ordea oso deigarriak diren erabakiak hartu direla esan du. Auzitegiaren osaera aldatu du salak eta 2 errekurtsoak elkarrekin prozedura berean sartzea erabaki du eduki helmen eta argudiak eta ezberdinak izan arren. Zalantzazkoa iruditzen zaio hori Lakuari eta ondorioz errekurtsoa aurkeztu du. Azaroaren 14an 2 errekurtsoak prozedura bakar batean metatzea ere erabaki zuen auzitegiak. Hau da, bai PPk egindakoa eta Voxek egindakoa, biak elkarrekin prozedura berean sartzea. PPk dekretuaren artikulu zehatzak aurkaritzen ditu, Voxek ordea erabat deusestatzea planteatzen du bere osotasunean eta gainera salak problematikoak jotzen dituenekin bat ez datozen eremuetan. Horregatik, zalantzazkoa iruditzen zaigu erabaki prozesal hau edo guzti zalantzazkoa eta ondorioz Eusko Jaurlaritzatik errekurtsoa aurkeztu dugu.
Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak egoera larria dela azpimarratu du, sektore publikoan euskara normalizatzeko sistema osoak kolokan gelditu daitekeelako. Aurrean dugun erabakiak Euskal Administrazio Publikoan euskara normalizazioa sostengatzen duen lege markoa bera jarri dezake kolokan, eta gobernuaren iritziz oso egoera larria da. Honen bueltako abia puntuko iritzia eskatu behar dizuetan eta Laura, aipatzen da, konstituzionaltasunaren azterketa hori larria izan daitekela. Ez dakit, zer aurre ikusten zuen, nola ikusten duzu egoera? Nik uste dela, oldarraldi bat, ja emantzat edo normaltzat joten zan kontu batzuetan, ez? Nolako hotzera pausua aldeuenein, eskuinaldeko alderdiek, ez? PP eta Voxen oldarraldiakin hasten da hau, EAeko administrazioan, elegitiak jartzen, eta horrek nahi dugu esan ez, zelako ezin ikusiaken euskararen normalizazio horretan. 40 urte baino gehiago administrazio publikoan hizkuntza eskubideak bermatzeko, gero aztertu beharko zen legea ondo eginda dagoen, edo ez, baina iruditzezat euskararen kontrako sekulako bortizkeriari dela, eta horren aurrian ikuste dia zantzuak gehixon bat hori, egintzat edo emantzat hartzen zian lege horiek edo aurrera pauso horiek, ez nola salaketa batek atzera bota aldoan, eta horrek ipintze izu pixkat alertan ere bai, ez? Noraino joan daitekeen, ez? Euskararen aurkako ezin ikusi hau. Laura? Guztiz adoz, atzera pauso da, eta gainera oso larria. Eta txarrena da, erasoaldi hauek hasi ziren momentuan, planto egin ordez, Jaurlaritzatik etorri zen mezua da, malgutu egingo dugu gure jokabidea, jaitsi egingo ditugu gure exigentziak, egatik igara pasatuko gara, ez bada onartzen, bilatu dezagun erdibidea, eta hori, bide hori gehiagora doa, eta heltzen da momentu bat non esaten duzu, 80. hamarkadaren egoera berean gaude, 40 eta 50 urte atzera egin dugu, nire iruditzen zait, benetan, erantzun askoz ere indartsuagoa, eman barzala instantzia guztietatik, ez dut esaten bakarrik Jaurlaritzaren arazoa denik, nik uste dut hemen bai egin behar dela goitik bera eta beti gora fronte indartsu bat, eta konplexuri gabe, zenolako konplexua auki behar dugu Euskaldunak Euskal Herrian euskaraz bizitzeko. Eta ematen du, baimena eskatu behar dugula, eta mesedez eta favorez. Gure herrialdean daude, Euskal Herriaren, Euskararen lurraldean bizi gara. Euskararen lurraldean, zepetzi kasu eginda, Euskaraz egin beharko genuke, non egingo dugu, Martinikan, batzutan konplexo horrek galdu egiten gaitu, Nik uste dut ere, atzoko prentzaurrekoa eta atzoko azterketa behan du aiatzen dela, ez? Eta gero gaina ere, azken hilabetietan ikusi deu lakuaren mezu izan dela gehien bat, gainontzeko eragileek egingo ez, lakuak egiten ez doana, bestei eragostera, orduan, argi dauana da, hori, irmotasunez espazu defendiatzen, aurkariak beti terrenua irabazten doala, eta iruditzezatu hain momentu horretan gozela, eta berandu xamar gabizela, gero ere bai aipatu zeben atzeko prentzaurrekoan, Gasteizko Parlamentuan enplegu publikoaren legearen inguruan bi ekimen dozela eta alderdiei kontzentzua eskatu die, baina ondo do, uste dut parlamentu horretarako dauala, baina gobernuak ere hartu biharko deu erabakiren bat, eta oldarraldi honi erantzun bat eman biharko. Dio ez, Laurak esan doan bezala, pixkat belarrixa jauta hor zirrikitu bat ireki nahi baizik eta hori, defentsa sendo bat egiteko. Laura, galdetzen zenuen, ea euskara non egingo dugun,
Horre, adibez, erantzun xelebra izan daiteke, Madrileko kongresuan, eta horren bueltan, albiste dugu ere, herritarrek erakunden aurrean eleaniztasuna bermatua izan dezaten, bermen lege organikoaren eztabaidan kataluana, euskara, galegoa, edota aragoiera, balekoak izan daitezen, horretarako ere ekimena bultzatu dute, EH Bilduk, EAJak, Errezek, Benega, Konpromisek, eta Sumarren baitako hainbat hautetxik, hasiera PSOEren babesarekin ere, ez dakit, horretarako, lan horretarako, aldarrikapen horietarako, ez dakit, ematen du batzuetan, edo Madrilen apur bat errexagoa dela, edo batasunarekiko badagoela, beste ikuspuntu bat, Laura? Ez gara inusenteak izango, ez? Hori da momentuko indar korrelazioaren araberakoa. Hau da, Espainiako alderdi sozialista egongo ez balitz, dagoen egoeran, ez genuke hau ikusiko. Indar korrelazio honetan, orain, halako gauza simbolikoak, eta pizkat lepotik eskua pasatzeko, eta kontent usteko balizko zera laguntzaileak edo hori investiduran egon ziren alderdiak pizkate gozotzeko eta lasaitzeko halako gauzak ematea, eman egiten da, azken finean ez doa inora, simbolikoa da, baina indar korrelazioa delako hori delako. Eta indar korrelazioa aldatu eskero agur. Nik ez dut horretaz zalantzarik. Hau da, Espainialdean dagoen sensibilitatea periferiako hizkuntzekiko hutsaren hurrengoa da. Ez dago inolako sensibilitaterik horren gainean. Baina momentu batean, trukerako balio badu, emango dute puntualki eta kito. Bai, guztiz adoz, estrategia politikoa dala irutzezat, egisa da datorrela momentu honetan ere ez, aipatzen deuna EAen pixkatu Euskararen judizializazio ematen den egoera honetan, Madrien eztabaida hori ematia uste dute ona dela, baina hori simbolikua da, baldintzatuta Pedro Sánchezen gobernuaren egungo egoera, hau da, alde batetik bai investidura zela eman zan, baina baita ere, oraingo egoeragatik eta alde horretatik, horixe. Iruditzezat, hemendik eman behar dela erantzuna, hemendik defendatu behar dela euskera, bai, 7 lurraldeetatik, eta lehen nik uste Laurak esan doala hasieran, erantzun irmo bat eman behar zakola, eta ez utzi terrenu irabazten aurkariei, ze bestela hor galtzeko dakazu, eta zu bermoldatu behar zea, beraien beharretara, eta emantzat zeuden gauzak galtzeko arriskua egon daiteke. Horre, Laura, zuke aipatzen zenuen baita ere garai batetik ona, egon dela, urte luzetako borroka bat, baina ez dakit, neko nuke, ehalko zenuken alderaketa egin, 80. hamarkadan Euskararen ofizialtasunagatik zegoen aldarria, eta gaur egungoa aldarrikatu daitezkeen, alderik badagoen, kalean zer nolako pultsua dagoen, ez jakintasunatik, jakin nahiko nuke alderaketarik egin dezakezun. Ez da erreza hitz gutxitan hori azaltzea ez, baina esan dezagun zoritzarrez, Euskaldunok eta Euskararen aldeko mugimenduok sortu egin direla indartzu eraso baten aurrean, eraso larri baten aurrean. Esate baterako, kontseilua bera, Euskalgintzaren kontseilua, sortu zen, momentu batean, Eusko Jaurlaritzatik sosa guztiak Guggenheimera joan ziren garaian, eta orduan ia desagertu zen Euskalgintzarako babes ekonomikoa. Ez dakit, adibide bat ipintziarren, 40 antzerki talde egotetik, pasatu ginen 7-8 antzerki talde izatera. Eta horrela guztia. Orduan, eraso horren aurrean, momentu batean, Euskalgintzak sentitu zuen beharra, elkarren kontra aritu ordez miseria banatzen, orduan elkarrekin egitea, eta orduan Euskalgintzaren kontseilua sortu zen, lehenago 2 urteko prozesua egon zen, Euskararen unibertsua, eta hurbiletik ezagutu genuen, oso hurbiletik, eta esaten dudan moduan, zoritzarrez, Euskal Herrian sortu izan dire mugimendu zabalenak, indartsuenak, eta
eraginkorrenak etorri dira eraso potente batetik. Ez luke horrela esan behar. Hau da, bakean bizitzeko eskubidea ere badugu. Baina orain erasoaldia baldin badago, ni seguro nago erreakzio etorriko dela. Arduratzen nagoena da, euskalgintzaren mugimendu guztien jatorria izatea erreakzioa. Zergatik ezin izango genuke, gurea egin, gure adierazpidea euskaraz, edo nahi dugun hizkuntzan, eraso bati erantzun behar izan ordez. Hori da arduratzen nagoena. Ba, 4 minutu goizeko 9 izan daitezen, eten txiki bat egingo dugu. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8etan, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Aste honetan albiste izan dira, Ernai Gazte Antolakundeak gauzatu dituen ekintzak eta baita honen bueltako erreakzio ezberdinak, zehazki Gazte Antolakundeak atzo bertan ere prentsa agerraldia burutu zuen, gauzatutako ekintzak bere gain hartuz eta kriminalizazioa salatuz, baita ere testuinguru batean kokatzen dira ekimen hauek, Euskal Herriaren ukapenaren salaketa egin dute eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoan kokatu nahi du Gazte Antolakundeak. Honen bueltan gehiago sakontzeko. Gurekin daukagu gaur Amaiur Urrola bera, Ernai Gazte Antolakundeko eleduna. Egunon? Egunon. Ba, jakin nahi dugu. Hasteko, zein izan da azken aste honetan gauzatu diren ekintza ezberdinak burutzeko motivazioa? Bueno, hasieran esan duzun bezala, ez? Gure helburua ekintza hauekin bazen Euskal Herriaren zapalkuntza eragiten duten edota euskara bera zanpatzen duten, gure herriaren izaera aitortzen ez duten ikur horiek seinalatzea edota egitasmo horiek seinalatzea, zentzu horretan egin dira, ikur frankista eraiztearen ekimenak edota bestelako ikur eta simbologia espainolista edota espainolismoaren izaera atzerako hori edo atzerakoiena ordezkatzen zuten horiena edota abenduaren 3an euskararen egunaren bueltan euskararen aurkako oldarraldia salatzeko Donostiako epaitegietan egin zen ekimena bera eta zentzu honetan helburua bazen hori bera fokoan jartzea eta testuinguruan egiten dugun irakurketatik, zeinetan irakurtzen dugun testuinguru politiko batean bizi garela, zeinetan krisiak, gerra, krisi ekonomikoa, soziala, ekosoziala, gero eta gehiago gaientzen diren, eta gordintasun hori gure egunerokoan zeinetan gero eta gehiago bizi dugun, badaudela hemen bi jarrera edo bi posizio hartu daitezkenak. Bata dela hori areagotzen jarraitzea edota jardun hori posibilitatzen espainolismoaren aurpegi garbiketa hori egin alizatea eta finean aldaketarik ez ematea eta gure herria galbidera eramaten duen bide honetatik jarraitzea edota badagoela beste aukera bat eta guk autu hori egiten dugu, arduratik egiten dugun autu bat da baita ere esan behar da, badela herri honekiko arduraz eta konpromisoz jardutea eta Euskal Herrian bestelako jendarte eredu baterantz bidea egitea eta zentzu horretan ere Euskal Herriko gazteok bizi baldintza duinak izan ditzagun lanean jardutea. Uste dugu bi aukera horiek soilik direla posible testuinguru hain gordin honetan eta beraz joan den asteko ekimen horien helburua ere bazen nolabait
tarte hori edo bi posizio horien arteko tarte hori argi ustea eta esan duzu hasieran, baina esan behar dugu ere hori egin dugu aurreko astean eta beste behin ere jaso duguna zenbait medio eta eragile politikotatik izan dela kriminalizazioa eta gazteria independentista berriz ere jopuntuan jartzea. Azaldu duzun testu inguru horretan, esango zenuke azken urte hauetan Euskal Herria Espainia hartu denik? Ez dakit esango nuken azken urteetan Espainia hartu denik, ez hemen argi dagoena da, hemen badaela gatazka nazional bat, eta hemen urteetatik baimentzen ez dena dela Euskal Herria nazio gisa aitortua izatea, eta Euskal Herriak bere buruaren gain inungo erabakimenik ez izatea, edo ez ustea erabakitzen bere buruaren, bere orainaren eta bere etorkizunaren inguruan. Eta honek testu inguruan egiten dugun irakurketan ere esaten dugun moduan, baina gertatzen dena da, une honetan bizi dugun testuinguru hain gordinean, zeinetan esan bezala, krisiak, gerrak gaientzen diren, gertatzen zaiguna Euskaldun gisa, Euskal Herritar gisa da, ez dugula inongo tresnarik, inongo burujabetza kuotarik horiei erantzun alizateko, herri moduan, herri proiektu batetik, eta finean gure proiektua den horretatik dela zapalkuntzari gabeko Euskal Herri bat eraikitzetik, ezin dugu bide horretatik erantzun, eta beraz ez dago gure esku, gure etorkizunaz eta testuinguru honetaz erabakitzea. Beraz uste dut hori dela urteetan zehar Euskal Herriak bizi izan duena, gatazka nazionala dela bizi duguna, eta orain zerbait gertatzen da, baditugula nahi bada bestelako agrabante horiek edo gure buruaren jabe egiten uzten ez gaituztenak. Horre, ekimen hauek gauzatu ostean, erreakzio uholdea, etorri da, halakorik espero zenuten? Ez da lehen aldia, orain dela hilabete batzuk ere hemen hitz egin izan dugu behin baino gehiagotan, bestelako operazio batzuk, bestelako, isunen kasua izan zen moduan, zeinetan beste bide batzuetatik saiatu ziren ere gazteria independentista isiarazten, eta beraz orain ere gertatu dena hori izan da. Zenbait medio eta eremu edo esparru politikotatik saiatu izan direla ernai kriminalizatzen, orduan, ez dakite, ez dute esango espero ez genuenik, baina uste dugun larria dela azken aste honetan gazte antolakundearen aurka egin den kriminalizazio operazio osoa. Horre, ez dakit, ikusita testu ingurua, ikusita reakzioare, eta ikusita bizi den egoera. Deia egingo zeniekete, bestelako antolakunde politikoei adi egotera, bizi denaz, gertatu denaz, halako ekintzak ere gauzatzera? Guk adi egotera baino, esango nuke, atzo esan genuen bezala, guk dei egiten dugula borrokan jarraitzera, lehen esaten nuenetik, baina uste dugu garaiaren larritasunak zerbait eskatzen badu dela borroka eta ardura politikoa hartzea, eta zentzu horretan atzo egin genuen bezala, dei egiten diogu Euskal Gazte orori borroka honetara batzera, herri proiektu honetara batzea, gurea ez delako edo gu ez gaudelako erreakzio horri begira baizik, eta gu gaude herri baten eraikuntzari eta bestelako, Euskal Herrian bestelako jendarte, zapalkuntzarik egongo ez den jendarte baten eraikuntzari begira. Eta uste dugu benetan proiektu hori dela ilusionagarria, proiektu horrek eskaintzen digula beste hortzimuga bat, eskaintzen digula beste jendarte eredu bat esan bezala, feminista izango dena, euskalduna izango dena eta zapalkuntzarik egongo ez dena, eta zerbait egin nahi badugu da deia Euskal Gazteriari proiektu honetara batzeko eta bestelako jendarte eredu baten alde bultza egiteko. Horren, deigarria izan da baita ere, Gernikako Juntetxeko Espainiar bandera hartu ostean egon diren erreakzioak, esaterako Juan Maria Urto Bilboko alkateak esan du, batzar nagusiak ez direla errespetatu. Zer diozue alkate jeltzaleak esan duenaz? Guri hemen harrigarria iruditzen zaiguna da,
Gernika, esan bezala, Gernikako juntetxean zeinetan gure herriarentzako ere baden simbolo hain garrantzitsu bat, Espainiako bandera bat kentzeagatik hain larrituta irtetzea kasu honetan Juan Maria Burto, eta ez larritzea aldiz Euskal Herriak bizi duen zapalkuntzagatik, Euskal Herriaren nazioa aitortza ez egiteagatik, edota Euskararen aurkako oldarraldiagatik, ez? Eta bueno, harridura edo galdera berarentzat ea zergatik harritzen ez duen horre guztiak, eta ea zergatik larritzen ez duen horre guztiak. Horrein zuzen ere, naste borraste politiko handia ere egon da, gazte antolakundeak, alderdi ezberdinak, eta atzokoan ere Aitor Estebanek ondorengoa esan zuen Radio Nacional Españolan. Chandiano no sabe nada de Ernai, que son independientes, autónomos y cada uno, pues a ver, que se presenten a las elecciones Ernai por su cuenta. Hace gracia, porque es como si yo digo ahora que lo que haga Egui, pues responde Egui, pero no tiene nada que ver Egui con el PNV, hombre, por favor. Es la organización juvenil de Sortu y Bildu Sortu es, bueno, Dios y Señor de la coalición, porque los otros partidos pues pintan ya hoy en día muy poquito. Jakin edu, zer diozu adierazpen hauei buruz? Bueno, ez dakit, ez pixkat barregarria ematen du horrelako adierazpenak egitea Aitor Esteban Euskadiko Buru Batzarreko presidenteak. Baina, bueno, guk, ez dakit, ez dugu sekula eskutatu, Ernai Ezkerra Abertzaleko gazte antolakundea da, Ernaik proiektu politiko badu, eta hori Euskal Herria aske sozialista, feminista eta euskalduna eraikitzea da, eta uste dugu momentu honetan gure proiektu politiko hori edo gure hortzimuga hori eskuratzeko bidea badela Euskal Herrian gehiengoak artikulatu eta gehiengo horiek aldaketa sozial eta politikoaren mesede lerratzea eta horiek guztiek elkarrekin bultza egitea. Zentzu horretan uste dugu momentu honetan hori ordezkatzen duena ezkerreko independentismoa dela, beraz EH Bilduke ordezkatzen duela jendartearen gehiengoaren nahi eta behar horiek, ez? Eta aldaketa sozial eta politiko horretarako bultza egiteko agente garrantzitsua dela, eta zentzu horretan partekatzen dugu guk EH Bildu momentu honetan dela, ez? Esan bezala euskal jendartearen gehiengo hori ordezkatzen duen agente politiko, instituzional eta soziala. Zentzu horretan EH Bildurekin partekatzen ditugu irakurketa eta analizietako batzuk, eta beraz bide horretan bultza egin behar dugula uste dugu guk ere. Hala ere esan behar da, Ernai Ezkerra Abertzaleko gazte antolakundea izan da ere, Ernai autonomoa dela, Ernaik bere jarduna modu propio batean eramaten duela aurrera, eta Ernaik ere gazteriaren inguruan bere irakurketa propioak egiten dituela, eta Ernaik baduela proiektu bat zeinak erantzun asmo dion Euskal Herrian gazteriak bizi duen egoerari eta bizi duen testuinguruari erantzutea, eta horren inguruan jardun oso bat antolatzea. Beraz uste dut esandako horiek nahiko ez dakit barregarriak edo direla, guk argi dugulako zein den gure jarduna eta sekula ez dugulako hori eskutatu. Eta ikusita sortu den naste borraste hau, kalapita hauek, abertzaleei buruz irizpideak egiten ez dakit, akaso hitzandiak dira, baina esango zenuke abertzalitasunak hor pitzadura batzuk edo krisi batzuk badauzkala bere baitan? Ez nuke esango abertzaletasunak krisiak dauzkanik bere baitan, baizik eta gehiago agian badela abertzaletasuna eta badela Euskal Herrian proiektu askatzaile bat sortzea hain zuzen pitzadura batzuk sortzen dituenak egun ezarrita dagoen estatuskoan, ez? Esan bezala gure proiektuak bestelako herri eraikuntza bat duelako eta horrek bete-betean hausten duelako Frantziar eta Espainiar estatuekin, Frantziar eta Espainiar estatuetan ezarrita dagoen normaltasun horrekin eta bestelako jendarte eredu bat eraikitzen duelako eta zerbaitek sortzen baditu hausturak edota zerbaitek batzuei behintzat deseroso sentiarazten badie horixe bera dela. Elementu guzti hauekin gedituko era, Amaiur Egurrola, Ernai Gazte Antolakundeko leduna, mila esker goizonetan gurean izategatik. Mila esker zuei. Informazioaren aria, naiz irratia.
Goizeko 9:09, azken ordukoen berri ere jaso berra dugu, eta izan ere gaurko abenduak 10 giza eskubideen nazioarteko eguna delarik errekonozimendu eta erreparazio batzordean Nafarroan beste 7 lagun giza eskubideen urraketen biktima gisa ofizialki aitortu dituzte. Salva Badiola, egunon. Egunon Peie eta egunon entzuleok, horrela adierazi dute Nafarroako torturatuen sareak eta Egiari Zor fundazioak emandako ebazpenak positiboki baloratu dituzte, estatu indarkeriak Euskal Herrian izan duen eragina agerian jartzeko baliagarriak direlako. Aipatu taldeek ere uste dute Nafarroak eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzeko ere lagungarriak izan behar dutela. Honako hauek dira batzordeak aitortutako tortura kasuak. Iñaki Behorlegi Rekalde, Brigada Politiko Sozialak torturatua 1973an, Amparo Arangoa Satrustegi, Guardia Zibilak torturatua 1976an, Purificación Galarza Ochoa, Guardia Zibilak ere torturatua 1979an, Javier Pérez Obamos Oiarbide, Espainiako Polizia Nazionalak torturatua 1981 eta 1987an, Pedro de Miguel Caballero, Guardia Zibilak torturatua 1984an eta Espainiako Polizia Nazionalak 2004an, Ane Buitron Zazpe, Guardia Zibilak torturatua 1985an, eta Mikel Soto Nolasko, Guardia Zibilak ere torturatua 2002an. Eta bestelako kontu bat ere gaurkoan, Andoni Ortuzar, EAJko presidente ohia Movistar Plus telebista plataformaren administrazio kontseiluko kide izango da El Correo egunkarriak aurreratu duenez. Fitxatzeko konpainiak aintzat hartu omen du EITBko zuzendari nagusi izandako hamarkada bateko esperientzia eta elkarrezketa publikoa indartzeko duen gaitasuna. Hauek nabarmenduta, baita ere jakin nahi ditugu egunaren nondik norako guztiak. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Peie, egunon entzuleok, Palestinarekin elkartasunak adierazpenak egingo ditu gaur zinemaldian Zurriola zubian eskegi zen pertsona baten epaiketagatik. Martu Harrera taldeak bere aurkezpen ofiziala egingo du bestalde, besteak beste baliabideen gida aurkeztuko du eta Martuteneko ongi etorri auzora informazio gunea inauguratuko du. Gainera, Bilboko Atxuri auzoan auzoko elkarteek elkarretaratzea egingo dute etxerik gabeko pertsonen aurkako erasoak salatzeko. Eta Nerea Melgosa sailburuak aurren sexu abusuaren biktimentzako esku hartze gida aurkeztuko du. Rene Kasinsariaren entrega ere egingo dute. Gaur ekonomia arloan aipatzea Benito Meniko langileek Elizondo eta Iruñarteko martxa egingo dutela, greban 100 egun baino gehiago daramaten honetan. Bizkaiko hainbat sektoretako langileek ere elkarretaratze egingo dute Bilbon aldi baterako ezintasunetik osagarriak kendu nahi dituztela salatzeko. Gainera, Gasteizko Mercedes-Benz lantegiko batzordearen gehiengoak ditu dituen mobilizazioen berri emango du plantillaren lanbaldintzen okerreratzea dela eta munduan, Suediako eta Norvegiako erakundeek Nobel sariak emango dituzte. Kirolei dagokienez, Atletikek PSIren aurka jokatuko du gaur gauean eta Bilbao Basketek Sportingen aurka emakumezkoen eskubaloian mundialeko final laurdenak espero dira. Amaitzeko kulturan Bizkaiko bertsolari txapelketaren finalaren aurkezpena jarraituko du Naizek, baita EHZ eta jaialdiarena ere. Gainera, Txomin Badiola, Pello Irazu eta Dario Urzairen Nueva York, primeros años 1990-92 erakusketaren aurkezpena ere izango da asteazken honetan. Kontu hauek nabarmenduta, eskerrak emate besterik ez, eskerrik asko Itxaso. Osando gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko konturik? Hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da ene bat errepidean 454 kilometroan Bilabonan, Irungo norantzan adibili entzule autopilaketak gehitu zoazelako momentu honetan 7 kilometroko autopilaketak ditugu Bilabonan, Irungo norantzan. Adibili beraz, eguraldiaren nondik norako guztiak ere jasoko ditugu. Iker Ibarluzea. Eguraldi triste eta ezatsegina nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Euria lurralde osoan botako du, baina beti ere ugarien eta mardulen Kantauriar isurialdean botako du eta bertan gainera ia etengabe botako du. Hala ere, orokorren mitzat euri txiki modura izango da, beraz litro asko ez da espero, baina eguraldia bustia izango da. Arratsaldean hego isurialdean atertzera egingo du, Kantauriar isurialdean aldiz zaparradak tartekatuagoak izango dira, baina puntualki marduxemar bota dezake, bereziki Gipuzkoan, eta ondoren gau partean hori bai Kantauriar isurialdean bertan ere atertzera egingo du. Haizeak aldakorantzean ahul joko du, arratsaldean ipar ukitutxo batekin, temperatura minimoek gora egingo dute, 6 eta 13 gradu bitartean errendituz,
Maximoek aldiz desente egingo dute behera Kantabriar isurialdean. 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurian 9 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Beno eta bihar zer erosiko dugu bazkaltzeko? Bada Gabonetako bazkaria. Beno ikus dezagun. Txuletoiak saskira. Azpiazuna saskira. Baina oraindik badugu denbora. Arkumeari nik klik esaten diot. Sartu baserria km0.eus helbidean eta erosi Gabonetarako merezi duzun bertako haragirik onena. Baina bihar zer jango dugu? Tira emakumea, astirik ez dugulakoan ala. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen! Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurre egin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa berresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 eta 17 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean eta gurera batu berri zaigu ere, Amaia Arbeo, egunon, zer moduz? Ondo. Erto, aipatzen genbiltzan, hain justu, Amaia Regurrolarekin izan berri dugun elkarrizketa, eta Laura eta ne zuekin ere partekatu nahi dugu, aipaturikoak elkarrizketa honetan. Horre aipatu baitu, Amaia Regurrolak gatazka nazional bat badela eta deia egiten dutela borrokan jarraitzari eta ez dakit, jakin nahi dut, nola ikusi duzuen, jasotako guztian, nola ikusten dituzuen baita ere egon diren erreakzio guzti hauek, Ronda Laurarekin hasiko dugu. Nik lehenik zoriondu, ernai, eta esan benetan arro sentitzen naizela ikusitan nolako gazteak dauzkagun herrian. Gehiago egiten ari dira memoriaren legea betetzeko zenbait erakunde baino. Eta benetan oso erantzun inteligentia eman dute, bai prentzan eta bai gaur bertan, ez dira jauzi EAJaren trampan. Eta eruditzen zait, oso agerian ipini dutela, zenbaitzu gehiago azaldatzen direla kartoizko zezen bati adarra kentzen zaiolako, eta ez dira batere larritzen, esate baterako, aurrezkaldun baten gurasoak itzultzaile ibili behar direnean, pediatraren gana joaten diren bakoitzean. Orduan, kartoizko adar bat garrantzitsuago aldin bada, horrek ematen digu tamaina, ze nolako lentasun eskala daukaten batzuek, ez? Eta beti hori bien pensante izatarena eta ia zer esango duten, eta beti epelkeria horretan. Eta behingoz, gazte hauek datoz esatera esan behar dena, eta nire aldetik zorion. Bai, alde horretatik ez, azken astietan deno mugitu gaitu, erneirek egindako akzio horiek, ekintza horiek, eta
Eta alde horretatik, ez, nik uste dut bai, lehen lerruan ipini doala, Amaiurrek berak ere esan dugu, ez, herri bezala zapalduak diren ikur, o zapaltzen gaituzten ikur horiek eraistea, iruditzezakuen zerbait estrategikoa, iruditzezat, sekulakoa dela, geu ere, ipintzeko tesitura horretan, ez, ze egoeratan gozen, eta zeuk pehiera ipatu ez bez, ez erortzeko, Madrieti datorren espainolismo horretan eta diskurso horietan. Orduan, uste dut hor, kasu honetan gazteek egindako ekintza hauek ipintzen gaituztela nazio eraikuntzaren bide horretan, borrokaren bitartez, epeltasunak utzita, eta gero horrekin datorrena, ez? Horrek ekarri doan guztia. Zela kriminalizatzen da ernai, zela nahi deuen haustura politiko bat sortu, nolako urduri dozen zenbait eragile, horrek ere, alde batetik ipintzeizu, gazte hauek bide honetik duazela, edo behintzat beraien estrategian bide honetik duazela ipintzen doana, baina gero ere aurkariaren nerviosismo horiek nola eragingo dizun ere, jakinen bihar da, ez? Zeu ere prestegoten eta ez erortzen benetan aurkariak ireki nahi doan pitzadura horietan, eta Laurak ere esan dut, uste sekulako gaitasuna erakutsi duela, ez? Olako temple bat ziurtasun horrekin egin duen ekintza horiek bere gain hartuz, eta gainera justifikatzen eta zentzu bat dakela, ez? Nazio eraikuntzaren bidean borroka honek zentzua dakala ziurtatzen, eta alde horretatik hori zen iragarmentzeko lehen ipini dezuen korte horretan, Aitor Esteban bezalako ledun batek, Euskadi Buru Batzarreko buruak, horrelako adierazpenak, horrelako tonuan egitea, ez? Pixkat, urduritasun barre horrekin, gutxi etxiz egin dana, beraiek eduki duten erreakzio horiengan autokritikarik egin gabe, ez dakit, txiruetzezat urduritasun horretatik mugitzen dabizela zenbait eragile, eta iruditzezat gazte antolakundeak urduritasunak alde bate utzi, eta temple horrekin benetan ipini gaitxula tesitura baten eta nazio eraikuntzarako borroka horretan. Amaia? Nik azpimarratuko nituzke kontu ezberdinak. Uste dut alde batetik, ez dela lehengo aldia Ernaik gatazka bat azaleratzen duena, eta Ernaik bere jardunean egiten duen oro egiten duela Euskal Herriarekin eta gazteriaren behar eta kezkekin konprometituta, eta kasu honetan astebeteko kanpaina potente bat egin du, aurretik Amaiurrek botatzen zuen gatazka hori azaleratzeko, ez? Eta uste dut, horren aurrean, egon dela argi eta garbi, kanpaina oso bat Euskal Gazteriaren kriminalizaziorako, eta esango nuke, gazteria independentista kriminalizatzeko saiakera honez gain, ezker independentismoa oro har kriminalizatzeko saiakera bat izan dela, ez? Eta hor badagoela alderdi bat, ez dena lehengo aldia horrelako saiakerak egiten dituena, eta bakoitzean arma ezberdinak erabiltzen dituena, eta kasu honetan Ernai izan da, eta gazteria independentista kriminalizatzea izan da, baina horren atzean uste dut ere beste helburu batzuk daudela. Azpimarratuko nuke baita ere, guzti honen baitan, zenbait edabideek bete duten funtzioa, uste dudalako ez dela kasualitatea, aste guzti honetan zehar, bai hainbat edabide publikok zabaldu duten errelato eta diskurtsoa, zein eman dioten ahotsa eta zein ez. Ez da kasualitatea PNV, PS, PP eta hainbat alderditako jendeari ahotsa eman izana, eta aldiz, Ernaik kanpaina hau burutu duenean aste guztian zehar, momentu batean ere ez eman izan ahotsa. Eta uste dut, horren aurrean Ernaik eman duen erantzuna, eta konpartitzen dutan eta Laurak esaten dutena. Uste dut oso erantzun egokia izan dela, uste dut ahots propioz hitz egin dutela, eta ez direla jauzi kriminalizazio kanpaina saiakera horretan, eta ez direla jauzi bai hainbat alderdi politikok, hainbat edabidek akonpainatuta sortu, eta erabili dituzten trikimailu horietan, beraz,
nahiko balorazio positiboa egiten dut. Bai aurreko astean azaleratu duten gatazkarena eta baita horren aurrean eman dioten erantzunarena. Eta gainera azpimarragarria iruditzen zait eta Maiurrek ere botatzen zuen, ez? Ernaik egiten duela honen aurrean euskurtze bat egin beharrean, erantzun bat eman eta aurrera begirako perspektibarekin jarri eta gazteriari heldulekoak eskaini borrokan jarraitzeko eta antolatzen jarraitzeko. Bagoitzeko 9 eta 25 direla, bixi aipagai zaldatu beharra dugu. Izan ere, gaurkoa, bada, abendua 10 giza eskubideen eguna, eta horren bueltan, aipagai azki aproposa ere, badira bake prozesuak. Horren adibide bat ere, berriki izan dugu, EH Bilduk, Kurdistango bake eta demokraziarako konferentzian parte hartu du asteburu honetan, bertan izan da, Igor Zulaika alderdiaren nazioarteko harremanetako arduraduna eta Gasteizko legebiltzarkidea prozesu honetan sakondu nahi dugu goiz honetan eta gurean da Igor Zulaika bera Bilboko estudiotan. Egunon. Egunon. Istanbulen izan berri zara eta han Euskal Bake prozesuaren elementu nagusiak partekatu dituzu. Nolako joezarak izan dira Istanbulen partekaturikoak? Bueno, egia esan, nahiko esperientzia berazgarria izan da, batzutan, guk bizi izan duguna, kontatzen dugunean bakarrik ulertzen dugulako zeintzuk izan diren Euskal Herrian eta ikasitako eta emandako ikasgai horiek. Eta egia esan, partekatu dugun gauzarik garrantzitsuena izan da konpromiso politikoaren beharra. Konpromiso politikoaren beharra, jendartearekin, norbere komunidadearekin partekatzeko beharra eta nazioarteko komunidadearen babesa eskuratzeko beharra edo indarra honek ekartzen diguna. Eta egia esan oso ondo hartuak izan dira gure ekarpenak eta eztabaida bizi-biziak izan ditugu egun hauetan. Zazki, konferentzia hau ere, Kurdistango bake eta demokraziarako konferentzian kokatzen da. Zakit, bada parekatusunik honen eta Euskal Bake prozesuaren artean? Bueno, esango nuke egia esan, prozesu guztiak berdinak, berdintsuak eta ezberdinak erabat direla. Eta orduan, gurean ez ziren egon alderdiek propio antolatutako konferentziak, baina aski ezagunak dira gure herrian egondako nazioarteko konferentziak, ez bakarrik Aiete eta Arnaga, baizik eta foro sozialak ere egindakoak. Eta azkenean guztiek daukate antzerakotasun bat, ekartzen ditugu gurera, kanpotik esperientziak gurean inspirazio iturri izan daitezen. Eta azkenean hori da, nire mailan gurekin batera Hego Afrikako, Irlandako eta Kataluniako lagunak egon ziren eta oso deigarria zen guztiok elkar ezagutzen genuelako, guztiok elkarrengandik ikasiak ginelako jada eta horre Declan Kearney Sinfeineko nazio antolatzailea eta Mohamed Bakbak elkarre ezagutzen zuten duela 25 urte izandako bilera arraro eta sekretu batetik eta oso momentu bitxia izan zen. Horre zehazki, Istanbulen izan ostean galdetu nahi dugu, une honetan ze puntutan dago Kurdistango bake prozesua? Oso momentu kritikoan dago, prozesu guztiek bezala gora berak izango ditu eta momentu honetan gauzak ondo doaz. Gogoratuko duzuenez, ni neu egon nintzen uztailean PKKak bere armak desegin zituen ekitaldi horretan, eta orain bertako Asamblea Nazionalak egin du komite bat, komite hori Imraliko kartzelan egon da, komite hortako 3 kide egon dira Imralin eta Abdullah Öcalanekin egon dira, eta orduan prozesuak aurrera pausoak ematen ditu, baina gabeziak dauzka prozesu guztien moduan. Abdullah Öcalanek jarraitzen du Imraliko kartzelan, eta bere askatasuna necesidade bat da, eta bestetik behar da eskema legal bat, armak utzi eta desmobilizatzen ari diren gerrillari eta preso dauden pertsonak haien herrietara itzuli ahal izateko, eta hor daukate momentu honetan urgentzia handia. Hor zehazki, Öcalanen askatasunak beste abiadura bat alkoholioke eman bake prozesu honi? Bai, eta ez da bakarrik beste abiadura bat, azkenean Abdullah Öcalan da kurdoen buruzagia haiek horrela hautatua. Kartzelan daukate isolamenduan oso baldintza gogorretan, eta bera baldin bada prozesuaren buru, berak izan behar du aukera alik eta jende gehienekin hitz egiteko, akademikoekin, politikariekin, herritarrekin, eta horrek emango lioke ez bakarrik abiadura baizik eta sendotasuna prozesuari, eta hori izan da gure mezuaren muinetako bat, herriaren babesa lortu behar baldin bada Abdullah Öcalanek izan behar duela aukera,
herriarekin egon eta eztabaidatzeko eta konbentzitzeko eta pedagogia egiteko eta bere ikuspuntua ere erkatu ahal izateko herriarekin. Horre, prozesu honetan ere zalantzan dietako bat izan da, ea Turkiako gobernuak negoziatuko ote zuen, ez dakit parte hartzea behintzat, oso publikoa behintzat ez da, egiari zor. Zu Istanbulen izan zarela honen berririk baduzu? Bueno, hasieran azaltzen duen bezala, bake prozesuen artean badira ezberdintasun eta parekotasun handiak, eta bada parekotasun bat gure prozesuarekin, eta Turkiako estatua eta Turkiako gobernua bi gauza ezberdin dira, guk ondo dakigun bezala, eta kasu honetan prozesua estatuarekin ari dira egiten, eta gobernuak oraindik ez du argiki adierazi sartuko den prozesuan edo ez. AKP alderdiko ordezkariak bai, badabiltza komite horretan parte hartzen, eta AKPko kide bat egonda Abdullah Öcalanekin, baina gobernuak oraindik ez du konpromisorik hartu eta garrantzitsua litzateke, aipatzen genituen legeak onartu alizateko eta aurrera pausoak eman alizateko. Horre zehazki, halako prozesuetan, bake prozesuetan asko aipatzen den hitz teknikoetako bat ere izaten da, nazioarteko komunitatearen babesa, ez dakit, nahi dugu, honen bueltako azalpen bat jaso, hau zer da, nazioarteko ordezkari ezberdinek parte hartzen dute prozesu hauetan, beraien izen ona izaten da prozesuaren bideragarritasunerako berme? Bueno, nazioarteko parte hartzeak oso modu ezberdinak hartu ditzake. Alde batetik badaude fasilitatzaileak, mediatzaileak, badaude babesleak, eta orduan pertsona edo nazioarteko komunitateko agente bakoitzak rol ezberdinak izan ditzake. Eta momentu bakoitzean, rol horiek erabilgarriak izan aldira. Kasu batzuetan, negoziaketetan bertan mediatzaileek jokatu dezaketen papera blokeoak ekidin eta aurrera egingo dela bermatzeko, fasilitatzaileak lagundu dezaketa elkarrizketak gertatu daitezen, eta babesleak eta bestelako figura horiek egin dezaketena da, babestu efektibamente, eta lagundu prozesuan, esan dezagun. Gurean Angela Davis izan genuen. Angela Davisek ez zuen mediazio edo fasilitazio lanik egin, baina gure prozesuari babesa adierazi zion, Arnaldo Otegi bizitatzen saiatu zen Logroñon zegoenean, gu orain gure kide bat, Josu Estarrona nirekin egondakoa, Diyarbakirretik bueltan dago, precisamente egondelako bertan Diyarbakirren kurduekin, mugimendu kurduarekin, partekatzen gure babesa, gure esperientzia, eta horrek ere maila batean pedagogia egiteko ere balio izaten duela. Eta orduan, nazioarteko komunitateak ze paper jokatu, oso paper ezberdinak, eta momentu bakoitzean beharrezkoak diren ekarpenak egiten. Berriki izan zinen ere, Kolonbian, igaro dira, bertan 10 urte, gobernu eta Farken artean sinadura ekitaldia burutu zela. Nola eraldatu da, zure ikuspuntutik, herrialdeko testu inguru politiko arduz geroztik? Egia esan, Kolonbian egon nintzen, eta gaur nirekin daukat kolonbiar lagun bat, eta gauzak asko aldatu dira. Pentsa ezina zen duela 10 urte eskerreko gobernu bat egongo zela Kolonbian, baina egia da ere bake akordioa betetzeko oraindik pausua asko falta direla, eta badagoela zor bat sinatutako akordio horrekin. Baldintzak ez dira errazak, hauteskundeak daude datorren uda berri osoan, legislatiboak eta presidentzialak, eta egoera komplikatua da, baina aldi berean itxaropentsua Iban Zepedaren hautagaitza daukagu, beste hautagai batzuk ere badaude, eta hor aurrera pauso gehiago emateko aukera antzematen da. Hain zuzen ez da ausazko galdera, gurekin gaiz honetan naiz irratian daukagulako ere, Pastor Alape, Farkeko gerrillari oia. Buenos días, Pastor Alape, bienvenido a Naiz irratia. Buenos días, gracias por la invitación. Estábamos hablando sobre el proceso de paz que vive actualmente el Kurdistán y ahora mismo hemos comenzado a mencionar el proceso de paz de Colombia también. Aprovechando su presencia, nos gustaría saber cuál es el estado del país tras la firma del acuerdo de paz de hace ya 9 años. De manera conclusiva podríamos decir que el acuerdo de paz fue la siembra de la esperanza en Colombia que posibilitó por primera vez nombrar un gobierno totalmente diferente a los que históricamente habían gobernado. Es decir, cerrar este acuerdo de paz con la insurgencia más grande de Latinoamérica y más antigua le permitió al país avanzar en términos de democracia.
lo que estamos hoy planteándonos en el marco y en el contexto pues, de la paz mundial es que hoy la paz es un acto revolucionario, es el único acto que genera realmente posibilidades de avanzar en civilización. Una de las cuestiones primordiales del proceso de paz fue la reincorporación de los combatientes de la guerrilla. ¿En qué punto está este objetivo? Bueno, ese es un proceso, no era un acto, es una acción permanente que implica esfuerzos desde la misma movilización en términos de derechos de los firmantes del acuerdo. Y podríamos decir que nos sostenemos y vamos avanzando en términos de las acciones que tienen que ver con la reincorporación económica, la reincorporación social enfrentando estigmatización, que es tal vez la acción más permanente que desarrollan los opositores, y sobre todo pues el señalamiento direccionado a generar ambientes nuevamente de violencia. Este es parte de ese ejercicio pedagógico de construir paz para desarmar la discursiva o la narrativa violenta de los opositores, llámese derecha o sectores que siempre han ostentado el poder y que ven en riesgos que sus condiciones de poder se les vaya mejorando y que los sectores de cambio vayan avanzando. Entonces, eso nos ha generado más de 480 asesinatos que, pues, por fortuna la gente ha entendido que aquí también hay que hacer sacrificios como en la guerra, habían héroes, habían caído compañeros, pues hoy en esta construcción de paz también, pero por encima está la convicción de que hay que derrotar la violencia y a quienes incitan la violencia con el lenguaje incoherente con que normalmente recurren para justificar su discurso. Actualmente en el Estado de Colombia sigue en activo el Ejército de Liberación Nacional. ¿Espera que se vaya a firmar la paz también con este grupo? Nosotros en el acuerdo establecimos en el punto de implementación, sexto punto, que había que impulsar una política permanente dirigida a la paz completa. Alcanzar la paz completa implicaba escenarios de negociación política, escenarios de acogimiento o sometimiento a la justicia. Por eso nosotros insistimos en que hay que avanzar en espacios de diálogo con todos, absolutamente todos los actores violentos en Colombia. Y aspiramos, sí, que con el ELN, que es una guerrilla, pues que tiene una concesión política, se pueda concluir en un acuerdo que le permita a Colombia ampliar su camino hacia el fortalecimiento de la democracia y las transformaciones que requiere el país. Pues con todas estas cuestiones nos quedamos. Gracias por su atención y presencia, Pastor Alape. Gracias a ustedes por esta posibilidad de hacerle pedagogía a la paz ahora que este mundo está tan convulsionado y con tanto dolor desde Palestina a tantos puntos de nuestra geografía planetaria. Así es, y muchas gracias. Eta eskerrik asko baita ere, Igor Zulaika, EH Bilduko nazioarteko harremanetako arduraduna, eskerrik asko gurean izateagatik ere. Eskerrik asko zuei eta, tandem honi espazioa egiteagaitik. 2 minutu besterik ez, goizeko 10:00 gutxi izan daitezen, eta denboraz kaskar gabiltza, eta honen bestez gaurkoz hemen utziko dugu analisi maila, Laura Mintegia, Neurkire eta Amaia Arbeo, mi esker goizanetan gurean izateagatik. Zuei. Agur. Agur. Eta abenduaren 10 honetan, giza eskubide nazioarteko egunean kuadernotxo berezia prestatu du, zehar errefuxiatuekin elkartea kultur eskubideak ardatz. Arrazakeriaren aurkako tresna kultura eskubideak baliatzean izena darama lan honek, eta zehazki norbanako zein erakundei tresna praktikoak ematea du helburu. Gainera, Jagora laboratorio izeneko eztabaidaguneak ere martxan jarri dituzte, lantegi hauetan jasotako testigantzetako hainbat eta aurtengo kuadernotxoaren proiektura bera gerturatu nahi izan dugu. Horretarako elkarteko kidekin izan da Itxaso Leon lankidea.
Marta Garzia Zehar Errefuxiatuak elkarteko eragin eta parte hartze sozialeko zuzendaria da, eta naiz irratitik elkarteak Bilbon duen zentrora gerturatu gara arekin hitz egiteko. Hark eskainitako kontakizuna lagunduko dute Emilia, Cesar, Daisy, Jose Luis eta Lauraren ahotsek. Elkartearen jarduna azaldu digu lehenik Garziak. Zehar Errefuxiatuekin euskal elkarte bat da. Duela ia 30 urte daramagu Euskadin, asilo eta nazioarteko babesa sustatzen eta aldarrikatzen. Eta hasi ginen Bizkaian, pizka bat txiki ginen, baina orain 3 lurraldetan gaude, 3 bulegoak ditugu, bai Bilbon, Donostian eta Gasteizen, eta gainera Eusko Jaurlaritzaren 2 harrera zentroak guk kudeatzen ari gara Oñatin eta Tolosan. Elkarteak erdigunean ditu nazioarteko babesa, asiloa eta errefuxiatuen egoeraren azterketa. Bestelako gaiak ere jorratzen ari dira. Orain bizikidetza alderdi juridikoa edo narratiboki zer gertatzen ari den hedabideetan, kulturan zein artean. Perspektiba feminista eta intersekzionalarekin ikerketa desberdinak sortu eta argitaratzen dituzte. Eskubide basikoak, jana edo etxebizitza adibidez ezagun egiten zaizkigu, baina bestelakoak dira aurten aldarrikatu nahi izan dituztenak. Kultur eskubideak giza eskubideak direla, importanteak, oso guztiz importanteak direla, bizitza duina izateko. Izan ere lehen lerrotikat geratu ohi dira eskubideok. Azken finean erakundetik edo administrazioetatik noski premiazko beharrak betetzen direlan lehen, baina horrelako kulturarekiko eskubideak bigarren lerroan daude, eta guztiz importanteak dira. Kumbia antirrazista tailerreko irakaslea da Emilia, eta berak ere argi dauka. La cultura es lo que nos une, nos permite crear identidad, pero también pertenecer a un colectivo. Cesarrek eta Daisyk musika giroan ezagutu zuten elkar, batek gitarra jo eta besteak abestu egiten du. Llevo tu luz y tu aroma en mi piel y el 4 en el corazón. Venimos de Venezuela, de una región oriental, del centro del estado de Anzoátegui. De alguna otra manera nosotros como venezolanos buscamos de hacer un pedacito de nuestro país en cualquier rinconcito. Bestalde, Laura eta Jose Luis bikotea dira, seme-alabak dituzte eta Durangon bizi dira. Pues yo soy de Armenia, mi esposa sí es una mezcla de Iopita y de Bogotá. Guztiak datoz bat kulturak osatzen duela norberaren izaera. Cultura es lo que yo puedo manifestar, es una manifestación interna. Cuando uno sale del país, pues obviamente durante todo el tiempo que uno ha estado pues allí viviendo tiene unas características propias que lo forman a uno como persona y que lo identifican inconscientemente a uno de una realidad en la cual se desenvuelve. Y al salir de, digamos, de ese nido en el cual uno creció y se desenvolvió, pues se da cuenta de que arrastra esa cultura, está inmersa en uno, no deja de ser parte de uno, pero que choca con otra que es muy diferente. Yo creo que no tenemos tiempo libre. Cuando, por ejemplo, toda ama de casa nunca tiene un tiempo libre. Pero sí podemos llamar a aquellos cuando uno puede cantar, puede bailar. Esas actividades o tiempos que uno saca para hacer algo que uno disfruta y que se sale como de esa rutina de responsabilidad. Poder sacar un tiempo y decir voy a hacer algo que a mí me gusta, que me da tranquilidad, o simplemente no voy a hacer nada porque no quiero hacer nada, quiero descansar y ya. Zehar errefuxiatuekin elkartearen jarduerara itzulita, 6. da urtengo kuadernotxoa, euskaraz, gazteleraz eta arabieraz eskuragarri norbanako zein erakundeentzat politikoki eragiteko asmoz. 2022an abiatutako laboratorio proiektua du oinarri, pertsona errefuxiatu eta migratzaileak subjektu aktibo bihurtzeko helburuz, tailer edo lantegiak egin izan dituzte ordutik. Ikusi genuen azken finean pertsona errefuxiatuek eta migratzaileek gehienetan ez zeunden parte hartzen administrazioan edo gure herrietan aktiboki. Beti subjektu pasiboak zirela.
Eta gu pentsatu genuen gune batzuk sortu behar genituen hori aldatzeko. Eta hortik dator proiektua eta izena, ezta? Laborategia azken finean bi hitzen dator, biltzetik dator, laboratorioa eta agora. Greziatik etorritako hitz hori azken finean agora zer zen plaza publikoa, non herritarrok hitz egin dezakete edo politika publika sortu aldute, ezta? Eta horrekin buruan hasi ginen eztabaida guneak sortzen, 3 herrialdeetan, bai Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian, pertsona errefuxiatuekin eta migratzaileekin. Bertan bildu dituzte azken liburuska hau ere osatzeko balio izan duten testigantzak eta espero zutenaz gain beste zerbait ikusi zuten prozesu horretan. Lehenengo momentuan zen ikasteko edo aztertzeko zer gertatzen ari zen beraien bizitzetan, diskriminazioaren arloak zeintzuk ziren, zer zen importanteena edo unkigarriena, eta prozesuan konturatu ginen, ez zen bakarrik hori, lan eremua bankuetan zer gertatzen ari den, korronte bat lortzeko edo poliziarekin gauzak beti gertatzen dira pertsona arrazalizatuekin edo, prozesu honetan konturatu ginen kulturarekiko zer gertatzen ari zela. Emakumeek topatzen zituzten oztopo eta egoerek eman zieten bereziki arreta. Haiekin eztabaidaguneak sortzen hasi ziren eta hortik sortu zen hain zuzen iazko liburuska espezializatua. Beste intersekzioak badaude, beste gauza batzuk gertatzen ari dira. Hau da, emakumeak esan ziguten ez zeukatela denborarik ez da parkera joateko. Eta gu pentsatu genuen eta seme-alaba badauzkate zer gertatzen da. Edo hauek badaude agian bakar etorri dira hemen eta zer gertatzen da gizonezkoekin. Gauza bera? Haiek lortzen dute horrelako lanak etxe bizitza batean zaintzen beste pertsonak edo? Orduan hasi ziren kulturaren aritik tiraka eta gai horretan gehiago sakondu nahian. 2025ko kuadernotxoan izan dute horretarako abagunea. Azten gara beti hori bizipenetik, baina guk ere ez dugu nahi horretan geratu. Azken finean doluak daude eta gauza unkigarriak eta azken finean indarkeriari buruz hitz egiten ari gara, ezta? Eta guk saiatzen gara haiekin, bai, hau gertatu da, baina ze egin duzu hori edo gelditzeko edo aurrera jarraitzeko. Eta hor dago mamia guneetan eta eztabaidetan. Halere lantegietara gerturatzen diren pertsona guztiak ez daude maila berean. Y que en esta lucha pues de todas por todos nuestros derechos, por el disfrute de pues todos los derechos, pues hay unas que llegamos y otras que no. Gainera, badira aurretik politizatuak dauden pertsonak eta indarkeria mota desberdinak ezagutzen dituztenak, baina ez da kasu guztietan hala izaten. Kontzeptuak taularatu eta ikasi behar izaten dira kasu horietan. Hortik aurrera aztertzen da nora jo eta ze bide hartu guzti hori salatzeko. Tartean dira kuaderno honetan biltzen diren baliabideak. Kolonbiatik etorritako familia bat du protagonista, bertan aipatzen diren auziak gorpuzteko teoriaz harago. Kasu praktiko horretaz gain, egoera desberdinak aurkezten dira identitate eta talde desberdinetan banatuta. Adibidez, zer gertatzen ari dira haurretan erabeekin, zer gertatzen ari dira familiekin, bakarrik dauden gizonekin edo emakumeekin eta hori, mape hori hor jartzen dugu eta da beraien esperientzak partekatuak laboratorioetan, ezta? Ondoren tresnak ere jasotzen dira. Zer egin dezakegu horrelako diskriminazioei aurre egiteko? Banakako tresnak, tresna kolektiboak, herritarren tresnak, gizarte eta elkarte erakundearen tresnak,
instituzionalak eta juridikoak. Errefuxiatu eta migratzaile askok baliabide zerrenda topatzen dute horrela, akaso existitzen zirenik etzekiten tresnak identifikatzen dituzte. Arartekoa bera edo era berean kuadrilla mundiala zein ongi etorri eskolara bezalako ekimenak. Hortartean ere sartzen da kulturaren garrantzia eta horretan jarri nahi izan dute azpimarra elkartetik. Izan ere pertsona bat leku berri batera iristen denean berreraikitze behar bat sortzen zaio eta horrekin batera harremanak sendotzekoa. Kultura da tresna ikaragarria hori lortzeko eta ulertzeko zer gertatzen ari den pertsona horretan, buloak eta horrelakoak aurre egiteko. Gainera, segun eta nondik etortzen dira gauza parekoak izango ditugu, agian ez, baina hori ere da elkarrizketa bat eukitzeko eta ikusteko ez direla hain desberdinak azken finean. Kultur lubaki horiek ordea ez dira beti erraz sortzen. El tema de poder cocinar unos frijoles al estilo antioqueño, pero eso es una barrera y es algo que nos gustaría conservar, de poder encontrar todos los ingredientes para poderse uno sentir como en casa y comerse unos frijolitos bien ricos. Vivir también en una cultura eurocentrista, pues no hay espacios tampoco dirigidos a una cultura distinta, ¿no? Sino pues la que está mediada por la industria y por lo comercial, lo hegemónico. Por ello, pues una de las barreras es esta, ¿no? La precariedad, el difícil acceso también a las viviendas, que pues eso te implica un desplazamiento mayor. O sea, hay muchas cosas que a nivel estructural te condicionan tu uso de tiempo libre, ¿no? Por otro lado, a nivel de las organizaciones, yo creo que es muy importante que piensen a quién se están dirigiendo, cuál es el público que quieren atraer y que el medio de comunicación para poder alentar la participación esté diseñado para ellas. Bizi dugun testuinguru politikoan esanguratsua da nork bere kultur manifestazioak gauzatzeko askatasuna eta espazioak okupatzeko gaitasuna izatea. Kulturartekotasuna sustatzeko eta bizikidetzaguneak sortzeko beharra ere azpimarratu du Garziak zentzurretan. Ja, gizartea ez da gauza bera duela urte, baino, zakitze, 20 urte, 2005 urtean, ez gaude gauza bera, ez da? Eta nabaria da, kaleetan ikusten da, gero eta desberdintasuna eta anistasuna ikusten dugu, eta hor dago, eta hobea da kudeatzea hori errespetuz eta begirunez. Esas costumbres, eso que le da a uno ese refugio, es algo tan importante para la vida. Y nosotros, pues que somos una familia y que te estamos formando a un niño, esas costumbres que uno trae, cortarlas es imposible. Entonces uno busca la manera de complementar lo que ya traía y también buscar adaptarse acá. La gente se conoce en el trato, propiciando acciones de integración con la comunidad, que no se ve al refugiado como que alguien que nos está invadiendo o alguien que viene como a ocupar un espacio, sino que buscar la integración. Horregatik karrera kontzeptua berrasmatzeko beharra ikusi du elkarteak. Teilatupe bat eskaintzetik harago doan kontua da. Oinarrizkoena edo atarikoa hori izaten bada ere. Azken finean, bizilagunak gara, gaude hemen bizitzen elkarrekin, eta gu pentsatu behar dugu, atzerritik etorritako pertsonek ere badaukate kultura, ezagutzak, ikasketak, eta gauza interesgarriak guk ulertzeko, ikasteko, eta azken finean, hobeto, pertsona hobeak izateko, ezta? Eta elkarrekin egiten dugu gizartea. Edo nola ere kaleetan ikusi aurretik lege mailan topatzen da lehenik arrazakeriaren oztopoa. Estigma paperean ere agertzen da atzerritarren legea bezalakoekin. Jendea sartzen da estatuan bizitza hobe bat izateko, baina ez dakitzen bat urte pasatu behar dira papertxo bat izateko adibidez. Eta pentsatzen badugu agian, eske migratzaileak edo errefuxiatuak dira bakarrik gizonak, ez dakit, eta ertainekoak edo, baina ez etortzen dira besokumeak, etortzen dira desgaitasunekin pertsonak, adin desberdinekoekin, familiak, ez dago
ez dago profil bat. Hori dela eta etxetik urrun dauden pertsonentzat aisiak asko dauka erresistentziatik. Pues dentro del tiempo libre y el ocio y la fiesta, para las culturas que venimos de Abya Yala y también del sur global, implica no solo un momento de desfogue, de risa, de tomarte un trago, ¿no? Sino que implica también una conexión a nivel comunitario, pero también un espacio de resistencia. Muchos de los movimientos sociales terminan, por ejemplo, con un momento de celebración, porque es pues, una celebración a la vida, un reconocimiento de quiénes estamos dentro de, y para nuestras culturas es fundamental la celebración en la vida cotidiana, ¿no? O sea, la música para nosotras es súper importante, el cuerpo, el goce, ¿no? Debe estar como más en el centro, o buscamos que esté. Y pues al vivir en este tipo de sociedades donde pues hay una rigidez, ¿no? O hay una idea distinta de la celebración o de la fiesta, pues sí cuesta, ¿no? Ganar un espacio y que sea reconocido no como un desmadre, sino como un espacio pues de celebración que nos posibilita que nuestra identidad y nuestra comunidad se reproduzca. Y eso es central. Prekarietatea eta denbora falta ordea tartean egoten dira. El tiempo un poco, pues porque uno, aunque estamos tratando de sacar espacios, uno está todavía en esa carrera de los documentos, las diligencias, el trabajo, esto. Norberaren baldintzek hala baimentzen dutenetan, komunitateak pisua irabazten duenetan, orduan topatzen dira arnasguneak. Y estamos como en esa transición de poder disfrutar, por ejemplo, estamos disfrutando mucho de poder ir a nadar al complejo acuático que tiene Durango, que tiene un complejo acuático deportivo impresionante, y ahora retomamos eso en familia y podernos dedicar una hora y media a disfrutar de un espacio en familia y en un ambiente tan bacano, tan bonito como decimos en Colombia, poder ejercer esos mismos derechos que uno trae desde su niñez, con los cuales compartió en familia, con los amigos y en comunidad, y tratar de a pesar de estar en un ambiente totalmente diferente, poderlos ejercer en este caso, pues aquí en el País Vasco. Asko dugu ikasteko indarkeria hauek geure azalean bizi izan ez ditugunok. Horretarako ere badira baliabideak eta argi geratu da kolektibo desberdinek sustatzen duten aktibazioak ere bere biziko garrantzia duela. Itxaropena dagoela. Badago jendea gauzak egiten, eta hori guztiz importantea da. Beste gauza pilo bat egin daiteke, noski. Baina, badago, pilpilean, batzuk gainera askotarikoak dira, ez dira bakarrik edo hemengo jendea edo atzerritik etorritakoak, baizik eta mixtura hori ere gertatzen ari da. Eta bestaldetik, agian kuadernotxo berbera hori zerrenda daukazu eta ja badakizu nora jo zer egiteko. Bai refuxiatuentzat, migratzaientzat, bai autoktonoentzat. Agian kontaktuan nago pertsona batekin ez dakit nondik etorritakoa eta ni badakit horrelako tresna bat badagoela. Partekatu. Eta hori guztiz importantea da. Eta gero ja gure esku dago, refuxiatuekin elkartenen esku dago, beste intzidentzia politikoa edo eragin politikoa egin horrekin, ezta? Eta egingo dugu. Itxaropena bai, errespetua ere bai, baina ororen gainetik indar eta bultzada agertu dira mai gainean. Guztiok izan gaitezen anitzen artean osatzen dugun gizarte honetako parte hartzaile aktibo eta giza eskubideen bermatzaile. No pierdo las esperanzas porque sé que alguna vez nos vamos a volver a ver. Larunbat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz
plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz, euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela, hauxe da egun motela. Naiz irratian, euskal klasikoak. Euskal klasikoak. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, medikuen estatutu markoaren zirriborroaren aurka, Espainiar estatu osoko medikuek deituriko 4 eguneko grebak jarraipena du gaur, eta bat egin du ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako medikuen sindikatuak. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Peio, egunon entzule guztiei ere, gaurko elkarretaratzeak Gurutzetako ospitalean eta Donostia ospitalean izango dira, ostiralera arte ospitalek eta ambulatorioek gutxieneko zerbitzuetan egingo dute lan eta larrialdiak eta halabeharrez hartatu behar diren patologiak dituzten pazientei soilik emango diete laguntza edo hartatuko dituzte. Medikuen sindikatuak lanbidearen berezko ezaugarriak eta erregulazio espezifikoa jasotzen dituen estatutu propioa defendatzen du. Ministerioak aurreratu du, ez duela estatutu markoaren aurreproiektuarekin atzera egingo, baina hitz egiten jarraitzeko prest dagoela. Osasun arloko hainbat elkartek eta mugimenduk babestu dute greba hori. Hala nola irabazi asmorik gabeko mugimendua sindikalak gure eskubideen aldeko mediku elkartuek eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako medikuen elkargoek besteak beste. Grebaren lehen egunean, astearte honetan, medikuen sindikatuak adierazi zuen protestak eragin handiagoa izan zuela ospitaleetan lehen mailako arretan baino eta bestalde Osakidetzaren arabera goizeko txandaren jarraipena 17,5 izan zen eta arratsaldekoarena 7,67. Eta jakin dugu ere, San Frantses Xabierkoa uztaritzeko kolegioko irakasle bat auzipetu zutela astearte honetan Baionan. Auzitegiak 5 lankideren gaineko sexu jazarpenak burutu izanagatik erruduntzat jo zuen 18 hilabeteko kartzela zigorra, bete beharrik gabe jaso du irakasleak. Astearte arratsaldean Baionan egindako epaiketaren testu inguruan uztaritzeko ikastetxe katolikoko hainbat irakasle eta ikasle hori ere heldu ziren auzitegira 54 urteko irakasle baten erasoak pairatu zituzten 5 irakasleri sostengu ematera. Matematikako irakasleari hainbat delitu egotzi zizkioten, 4 lankideren gaineko sexu jazarpenak egitea, 3 kasuan haien ordenagailuetan lorturiko materialak erabiliz eta 5 baten kasuan sexu irainak egitea. Biktimak 25 eta 33 urte artekoak dira, 4 salaketa eman zuten eta alde zibil gisara izan ziren auzian. Ikastetxean 20 urte daramatzan irakasleak 2019an eta 2024an izan zituen jokabide desegokiak zehaztu zituzen epailearen aurrean. Irakasleak aitortu zuen bere jokabidea etzela egokia izan, baina ukatu zuen gestu horiek helburu sexuala zutenik. Bere abokatuak behin-behinean lanetik baztertu duten irakaslea errugabetzea eskatu zuen. Eta epaimahaiak ordenagailuetan sartzeagatik izan ezik gainerako delituengatik erruduntzat jo zuen irakaslea. Bete beharrik gabeko 18 hilabeteko kartzela zigorra jaso zuen, hortaz 2 urteko probaldi batekin. Denbora horretan tratamendua jarraitu beharko du eta bestalde irakasleak ez du biktimen ikastetxean lanean segituko, biktimekin harremanetan sartzeko debekua jaso baitu, azkenik 2.000 euroko kalte ordaina ordaindu beharko dio biktima horietako bakoitzari. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoan arazoak ditugu oraindik, aipatu izan dugu goizean zehar hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela N1 errepidean Bilabon aldean eta Irungo noranzkoan. Autopilaketak esan bezala esanguratsuak izan dira puntu horretan, baina dagoeneko amaituta daude, istripua hori bai mantendu egiten da, eta bestalde aipatzea ere ohiko autopilaketak Bilbo inguruan alegia Leioa, Barakaldo eta Galdakaon. Hauek aipatuta eguraldiaren informazio ere jasoko dugu, Iker Ibarluzea. Eguraldi triste eta ezatsegina nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira, zerua estalirik egongo da eta euri giroa nagusituko da. Euria lurralde osoan botako du, baina beti ere ugarien eta mardulen, Kantauriar isurialdean botako du.
eta bertan gainera ia etengabe botako du. Hala ere, orokorren mitzat euri txiki modura izango da, beraz litro asko ez da espero, baina eguraldia bustia izango da. Arratsaldean hego isurialdean atertzera egingo du, kantauriar isurialdean aldiz zaparradak tartekatuagoak izango dira, baina puntualki marduxe marbota dezake, bereziki Gipuzkoan, eta ondoren gau partean hori bai kantauriar isurialdean bertan ere atertzera egingo du. Haizeak aldakorantzean ahul joko du, arratsaldean ipar ukitutxo batekin, temperatura minimoek gora egingo dute, 6 eta 13 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz desente egingo dute behera, kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 9 eta 11 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Ba, huesek, nabarmenduta joateko tenorea heldu zaigu, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eta agur esango diogu ere, bigarren kafeako kidei, egunon? Egunon. Egunon, Peli. Bueno, heldu gara astearen erdiraino, nolako kontuak aipatuko dituzu gaur? Tira bat denetarik izango dugu, nahiko musika giroan ibiliko gara, gaur elkarrezketa akustikorik ez dugu izango, Euskal estenak ere behar du atxedena Durangoko azokaren ostean, baina tira balen orduan jakin dugun Robe Iniesta, Extremoduro taldeko abeslariaren eriotzaren inguru horretan, murgilduko gara haren sorkuntza ibilbidean, haren poesian, eta baita arek Euskal Herriarekin izandako loturetan. Urteak dira, dagoeneko Robe Iniesta euskeraz kantatzen entzun genuela, bada askoren buruan txertatuta maitatu eta arima zabalduarekin entzulego Euskal Herrian harritu zuenekoa, eta bestelakoak harreman asko izan dira. Eta horri heldutariko garain bat minututan. Gainera, Akaitz Sarasola gure basazaina ere badator, eta tarte berezia egingo dugu Hernaniko ikastetxe batetik idatzi ziguten, izena ezin esan zutela, baina Hernaniko ikasle batzuk, gure irratsaioaren zati bat, Akaitz Sarasolaren munduaren eta ekosistemen mugen inguruko tarte hori hartu eta baliatu zutela, norabait euren irakasleak irratian eta ikusten zen edo eduki horiek nolabait elkar banatu zituzten ikasleekin, ikasle hauek hainbat galdera egin dituzte Akaitz Sarasolarentzat, eta berak gaur erantzungo ditu, eta gaur klasean egongo direnez, hurrengo klasean dagokienean irakasle horrek jarriko dizkie berriz ere Akaitzek eurei egindako erantzunak. Badugu doinuetatik aratago Gartxotun Sain Letonarekin, eta badaukagu lehen aldiz berriro podcastaren 4. atala. Nik uste dut den atziegolak abituko gaurkoan, baina bixi-bixi abiatuko gara behintzat. Agur esatea besterik ez orduan. Eskerrik asko Inigo eta Goiuri. Agur. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenorea du zaigu, ondo segi, aio! Naiz irratia.